Eta azkenik eta Bozento taldearekin amaituz, El Diario Baskon argazkia da nagusi, beste hainbeste edabidek egin duten bezala, buruz buruko pilota txapelketako finala Dario txapela buruan Artolarekin batera podiumean. Eta lerroburuak dio Venezuelan izandako aldaketen ostean, ies egindako 14 etakideren aurkako bidea jarri duela martxan Auzitegi Nazionalak. Goizeko 7 eta 36 minutu, unaino gaurko azalen errepasoa. Kulturklik. Badugu musika, antzerkia, dantza. Kulturklik. Badugu zinema, magia, zirkoa. Kulturklik. Badugu literatura, artea, bertsolaritza. Kulturklik. Kultura agenda osoa atari bakar batean. Kulturklik.euskadi.eus. Badugu plana. Kulturklik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Naiz irratian, zure ahots mezuaren zain gaude. Hartu mugikorra, sartu WhatsAppen, grabatu eta bidali 644-632-999 zenbakira parte hartu ahal izateko. Piztu, entzun, Naiz irratia. Goizeko 7 eta 40 minutu puntuan astelena dugu, eta astelena gozatzeko prest dut hemen oinatzaizpuru nirekin, egunon? Egunon, Salva, kaixo. Kaixo, zer moduz? Ondo, zure bai? Astelena gogor edo? Gogorra aintzait, baina ez asea dudalako, bestela, astelena delako nik uste. Astelenak izaten dutena da. Bai. Asteguru aprobetxatzeko tarterik izan duzu? Bai, lasai gaur. Asteguru lasai, seguraldiare, bai, ez da izan hainbesteko beroik, ez? Eta eskertua pixka piztia, ez? Bai. Ez da izan hainbesteko berorik, euririk ere ez zuegin, ikusengo nuke ondo joan dela. Bai. Ongi igual norbaiten nahiko luke ondartzara joan, ez? Larun batean, ez zuen iten hola ondartzan ibiltzeko egunak ikustu. Baina atzo agian bai, ez? Larun batean ez, baina atzo bai. Atzo bai. Bai. Eta egia da, Euskal Herriko ondartzak bete-beterik ditugula dagoeneko, Gaur hasten da, baino denboraldia.
Hori da, bainatu zaila dagoeneko edo? Bai, aspaldi. Bai, aspaldi. Bai, Pasadan aste nik ez dut. guztia egon nintzen, arratsaldeko txandan nengoenez, goizetan ondartzan aprobetxatzen. Vale, eske kostako azaretenok abantaila hori duzu, ezta? Claro. Igual otsailean kriston beroa eta uretara sartzeko aukera. Egia da otsailean nahiko hotzaten dela aukera. Bai, eta oraindik ere badago, Bai, Hasi da bai. berotzen, baina bai. Bai, ni pasaden astean sartu nintzen, bai, eta ez dakit. Ni behin goratzen otsaila batean nola sartu nintzen, eta zer da, sartu eta segituen atera behar, Baina, ez dakit, sekula bazara goiz uretara sartzeko ditako, edo? Urteren baten esango nuke egin dudala, urtarriaren batean, lehenengo bainoa, baina ez. Egia da, horrelakoetan gertatzen dena dela, kanpoan nola egiten duen hotz gehiago, ura sentitzen duzula epelago. Baina ez da, nola esaten da, fenomeno... ez dakit, baina bai. Bueno, ez justo hoi ez, hortaz hitz egiten hasi naiz esan dudalako, ez da, gaur hasten dela denboraldia, ohartarazi dute, kasu honetan, Euskal Autonomia Erkidegoaz ari naiz, Lapurdiren kasuan enago ziur, noiz hasi den edo haste arden edo, lau eremutan behintzat esan dute ezin dela bainatu, hori bai, Getxoko aretan, Sukarretako toinan, Mendexako Karraspio txikin eta Zierbenako portu txikin, ez direlako, kalitatea irizpidea betetzen, eta ez bainazteko gomendik dutela aipatu hauetan, baina, besteetan bai, gaur hasten da zerbitzu hori, eta hainbat neurri daude, eta justu igual gehiago hortaz hitz egiteko aprobetxatuko dute. Leku batzuetan, araudiak edo desberdinak dira, ez? Segunetan nor kudeatzen duen pentsatzen dut ondartza horren araberako izango dela, ez? Izan aldundiak edo udalek edo nork sartzen duen esku hor, ezta? Badakit Donostian behintzat, hau pasaden astean iragarri zutelako, orain arte bagenekien zigarroak erretzea edo tabako erretzea edo beste edo zer erretzea debekaturik zegoela, ondartzan, ez? Hori bai uste. Eta, orain iritsi da behintzat, bozgorailuen inguruko isuna. Donostiako udalak iragarri duelako, bozgorailuak erabiltzeagatik 100 eta 750 arteko isunak jarri daitezkela. Beti ere zerke batziko du isuna altuago edo bajo izatea, jarrera desegokia eta berala jaramon egiten duenak 100 edo 200 euro arteko isuna jasoko du. Enbarazo handiagoa bada eta ohartarazpena jaso ondoren berdin jarraitzen badutean, 500 euro artekoa izango da eta isuna behin eta berriz hausten duenari berriz, esan bezala, 750 euro euroko isuna jarriko zaio. Nik egia esan, bozgarailuen kontu hau asko gorrotatzen dut, gorrotatzen duan zara. Ondero hitzetzen musika entzutea, eta baina, jarri zuretzako, ez du ondartza ardiak zure musika entzun behar. Bai, guztiz, ez ondartzan, ez kalean, ez metroan, ez autobusean, bai. Hor, adaude, nik esango nuke bi pertsona mota, ez? Horrela, musika eta jartzen dutenak, bat. Normalean gazteak izaten direna, bozgorailua jartzen dutela musikarekin, gainera normalean izaten da gustatzen ez, musika estilo bat, reggaetoia, eta horrela trapa, eta horrelakoak, eta orduan, baina erroka edo punka izango balitz ere, ondartzan naiz egoten plan horretan, naiz egoten muz horretan. Horretako, joaten naiz, kontzertu batera, taberna batera, da dena dalakora. Eta ondartzan lasai itxasoaren soinua entzuten aritzaren bitartean, izatea alboan bozgorailu bat. Egia da nagoela bebai momentu batean adoleszentzia ez dudala oso ondo kudeatzen. Orduan lotzen dut horrekin, bai? Hormona sobredosi horrek pixkat atzerakada ematen dit. Baina, Eta gero badago beste fenomeno bat dela, adinez apur baten nagusiagoak diren pertsonak telefono hitz egiteko altaboza bozorailua jartzen dena beti. Eta hori ere batzutan, ganera konversazio elkarrezketa kuriosoak entzuten dituzu kaletik. Berdin zait. Lotxatzen hau ikaragarri autobusean telefonoz altu hitz egin behar izateak, ez beste batzuri berdin zaio, justo kontrakoa, Bai, eta telefono hartu behar izatekotan horrela bajoa.
buitza Bai. Izakera kontua izango, adin kontuak, igual 50 urtekin noendik nera bezaroan bizi denik izango, ez? Seguru. Bai, agian izaera kontua ere bai, bigarren azaldu duen bigarren fenomeno horren, nik esango nuke adinarekin aurrera egin ala lotxak ere kentzen direla. Nik beti esaten dut, nire herriko Andrek bezalakoa nahi dut izan nagusitan. Osea, fenomeno batzuk. Bai, berdin zaizu. Egin bada, bestiek zer esaten duten gero eta gutxi importa izula. Bai. Bai, eta egia da, orain hasiko dela zabaltzen, urtaro guztiek dituzte beren ezaugarriak eta udakoa kuriosoa izaten da, bai. Gero, nik hor udan badaukat maste kontu bat, mesedez, eskaera naiz irratetik jendea dutxatu. Pasa dutxatik, bai? Hori ere izaten da, izerdi busainaren kontua ere izaten da. Nik ez dut hori nabaritu. Horren beste ondartzera naiz joten, zure... Ez ondartzan, gehiago izaten da ondartzatik bueltan. Joan etxera dutxatzen, eta jaitxik alera berriro. Okrema usaia izaten da batzutan, ez? Bai. Eta beste kontu bat ere, horrenik txakurrik ez daukat, baina orain arte, atzor arte, txakurrak ondartzetan sartu alitzan dira. Gaurtik aurrera baino denboraldia amaitzen dener arte txakurrak ondartzen ezin dira sartu, debekatuta daukate sarrera. Eta horren arrazoia omen da, txakurrik molestatu egiten dutela, zikinak direla, kaka eta txisa egiten dutela ondartzen. Begiratu apurratu zuen ingurura, gitzake zer egiten dugun ondartzen. Kaka eta txisa igual publikoan ez, baina sortzen dugun kaka guztia. Eta batzuk molestatzen dutena ere, kontuan hartu behar izango genuke. Igual bai, ez? Nola? Uste dute mozten ari dela oinatza. Jendea mouka gabeko konexio txarra du oinatzek. Zigarrokinekin debekuak eta hori guztia. Oinatz galtzen ari gara seinalea zurekin. Bai, entzuten da? A ber, ez moztuta entzuten da. Bale, bai. Orain bai. Ez ondo. Bai. Bastakit eskeza, guztu dut pareta hitz egitea nintzera orduan, ez da? Bai, pixkat. Bueno, ezatik entzun zaitugu. Zerrari zinen esaten? Bale, eta baino bai juten da. A ber, venga, sartuko naiz eta atera eta sartuko naiz berriro, itxen pixka, bale? Atera eta sartuko naiz, venga. Bale, venga. Bai. A ber... Bai, orain bai. Teknologia, igual altaboza gustatzen zaien batek boikotatu baitu, ez dakit. Agian bai. Ez esaten nintzen, harritutako beste puntu ba, bozgorailuan kontua, nik uste dut ados gaudela, baita desados balego eta bera arrazoia jartzea, zergatik gustatzen zaion altaboza albokoak entzutea doidena. Ez, konexio txarra du oinatzak edo guk dugu konexio txarra. Beraz, 10 minutu gelditzen zaizkigu, goizeko 8 bitartean. Uda sasoia dugu, oraindik ez, baina laster datorkigu. Eta horrek beti ematen digu, eguraldi ona, kondartza hitz egiten ari garela eta musika bozgorailuak eta izan ditugula. Aprobetxatuko dugu, musika pixkat entzuteko goizeko 8 bitarte, 8etan izango gara buelta albistegiarekin.
Bizitza da zoragarria. Hitz berdeak, Jose Azurmendi. Pagoa geldi dago, Miren Agur Meabe. Bat. Pagoa geldi dago bidearen ertzean. Ezin du konprenitu nire presa bidean. Bide gora noala, izerdi bizkarrean, zergatik hain urduri, zerbaiten eizean. Kantsazio pozoia baitara mazainean, izanaren mistoak sartuta egonean, bizitza neke haulen pentsaketa luzean, ezin du konprenitu nire presa bidean. Bihotza ihartu zaio, gogo eta luzean. Gogoa zaio ihartu pentsamentu lanean. Nire anaia delarik ezaren ilunean, ezin du konprenitu nire presa bidean. Udazken bustiaren arratzalde morean, fedea erantzidio lanbrok oharkabean, sentimen busti tristez elkar bezarkatzean. Ezin du konprenitu nire presa bidean. 2. Goroldioz jantziriko zauritutako bizkarrean, asperkunde giroa osto berdeen airean. Betiko loaldia nola gura lukean. Ezin du konprenitu nire presa bidean. Plazeretan igeri bizitza bizitzean, pagogazte gentilak posaren mozkorrean, untza bezarkatuz maitasun lizunean, konprenitzen didate nire presa bidean. Nire pago kristaua kostera bide ertzean, ezbaiko itxaropenez, ukazio beltzean, heriotza ondorengo zerbaiten irritzean, ezin du konprenitu nire presa bidean. Susa argitaletxeak Jose Azurmendiren heriotzaren ostean argitaratutako Hitz berdeak audio liburutik.
Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz, Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Israelek Libanoko Litani ibaia gainditu eta Beauforteko gaztelu hartu du suetena indarrean egon arren. 26 urte dira ez zuela halako eskuartzari gauzatu alboko herrialdean. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok 1992 eta 82. urtean okupatu zuten gaztelua azken aldiz Israel eta Palestina askatzeko antolakundearen baitako borrokaldietan. Orduan, 2000. urte arte mantendu zuten sionistek gazteluaren okupazioa. Beste helburu estrategiko bat tiro hiria izan da, 4 bonbardaketa burutu dituzte jarraian. Benjamin Netanyahuren esanetan, gakoa izan da Beauforteko gaztelu hartu izana. Hizbola miliziaren kontrolpean zeuden lurrak hartuko dituztela iragarri du, segurtasun eremua delakoa albezain beste zabaltzeko. Eta Estatu Frantsesak Nazio Batuen Erakundeko Segurtasun Kontseiluaren premiazko bilera eskatu du Israelek Libanon egindako operazio hauengatik eta Israelen atzaparrak Libanon kokatzen diren arren, Gazan sarraskiak ez dauka etenik 33 zibili dituzte. Netanyahuk dio ekimen hartu dutela Siria, Gaza eta Libanoko fronte guztietan. Nazioartean ere ultraeskuinak aurre hartu du Kolonbiako hauteskundetan eta ezkerrak zalantzan jarri ditu lehen emaitzak. Bigarren itzulian jakingo da nor izango den Kolonbiako presidente berria. Espero gabeko emaitza eskuratu du Abelardo de la Esprilla abokatu ultraeskuindarrak bozen 43 eskuratu du eta bigarren 40ko babesarekin gelditu da Iban Zepeda ezkertiarra. Hala bigarren itzulia ekainaren 21 egingo dute Kolonbian. De la Esprilleak ultraeskuindarren eta Mileiren hitz egiteko modua darabil, prentsa El Tigre deitzen diote eta esan du bigarren itzulian Kolonbiako egungo gobernuaren tirania suntsituko duela. De la Espiellaren kontra hitz egin du Iban Zepeda aberatsak, narkoak eta dirua gustatzen zaiola. Todos nuestros esfuerzos para reunir y congregar las fuerzas necesarias para derrotar con una clara verificación electoral al señor Abelardo de la Espriella, abogado de los señores paramilitares en San José de Ralito, padre notario que legalizó bienes del señor Salvatore Mancuso. Amparo Arangoa duela 50 urte bortizki torturatu zutela bete denean, Nafarroko mendialdean torturaturiko guztiei aitortza egin die torturatuen sareak eta Agiarizor fundazioak. Euskal Herrian 5.000 torturatutik gora daudela oroitu dute Leitzan. Nafarrako torturatuen sareak eta Egiarizor fundazioak antolatutako hitzorduan, mendialdean 50 kasu baino gehiago identifikatu dituzte. Tortura mendialdean aitortza ekitaldia egin dute igande honetan. Eta ezinbestean kirol kontuak ere aipatuko ditugu. Dario Gomezek irabazi baitu 2026. urteko buruz-buruko txapelketa Nafarroa arenan, Iñaki Artola 6 eta 22 mendean hartu ostean. EITBek bildu ditu bere adierazpenak. Súper contento, he salido súper concentrado, cuando he salido a calentar
pues igual tenía un poco miedo, digo, a ver si me va a venir un poquito grande. Artolak lehendabiziko atsedenaldi luzerako agortu ditu jokoa gelditzeko bere 3 aukerak. Hainbesterako 6-16tik 6-22 Errioxarrak ezker horman sarturiko 2 pilotakada pasatzen utzi dituela Artolak erabat suntsituta. 6-20koan txapara jaurtitako poleak alegiarraren konfiantza are gehiago txikitu du. Eta berak ezin izan du garaipena eskuratu ligako finaleko bigarren partidan Rakasa Kanaria handiak gailendu da 26-23 eta hala izendatu da ligako txapeldun berria. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez bada nabarmentzeko jazoerarik? Ohiko autopilaketak daude Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Seguraldiaren xetasun guztiak Iker Ibarluzeak. Ekainari hasiera emateko eguraldi atsegina nagusituko zaigu. Goizpartean lurraldaren ipar-ekialdean, bereziki Nafarroa ipar-partean eta Ipar Euskal Herrian hodei baxu ugari agertuko da, baina goizak aurrera ginala pixkanaka gutxitzera egingo dute eta eguerdi alderako lurralde osoan giro eguzkitsua nagusituko da, naiz eta zeruan goi hodei finak ugariak izango diren, eta arratsalde partean ere antzeko joera espero da, zeruan goi hodei finak ugariak izango dira, zeruari kolore zuixka emango diote, baina giro eguzkitsu eta ederra nagusituko da, eta naiz eta azken orduetan Kantauriar isurialdean hodei baxu batzuk agertuko diren, giro lasaiarekin emango diogu amaiera egunari. Haizeak goizan aldakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da eta lurralderen hegoaldean, bereziki Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan bolada zakar batzuk utziko ditu. Temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza leku desentetan freskoa izango da. Minimoak 8 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz gora egingo dute eta bereziki lurralderen hegoaldean bero handi xamarra izango da berriro ere. Ipar partean oso neurri politiko temperaturak neurtuko dira, 20 eta 26 gradu bitartean errendituz, hego isurialdean aldiz, 26 eta 13 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura maksimoetan freskonak, kostaldean neurtuko dira, baina bereziki Bizkaian, altuenak aldiz, Erriberan. Joarra Izpurua teknikan, ekainak lena dugu, astelena. Informazioaren aria. Israelek Libanoko Litani ibaia gainditu eta Beauforteko gaztelu hartu du su-etena indarrean izan arren. 26 urte dira ez zuela halako eskuartzeri gauzatu alboko herrialdean. Israelen ofentsibak 3.400 hildako eragin ditu Libanon atzo, beste 41 lagun gehitu ziren zerrendara. Asteburuan zehar ofentsibak ez zuetenik izan eta armada sionista Beauforteko gazteluraino heldu da. Epe luzera Libanoko hegoaldea okupatua mantentzeko baliabidea izan daiteke hau. 1982 urtean okupatu zuten gaztelua azken aldiz, Israel eta Palestina askatzeko antolakundearen baitako borrokaldietan orduan 2000 urte arte mantendu zuten sionistek gazteluaren okupazioa. Beste helburu estrategiko bat Tiro hiria izan da, 4 bonbordaketa burutu dituzte jarraian. כבשו את מוצב הבופור. הם הניפו שם בגאווה. Benjamin Netanyahuren esanetan gakoa izan da Beauforteko gaztelu hartu izana, Hizbula miliziaren kontrolpean zeuden lurrak hartuko dituztela iragarri du, segurtasun eremua delakoa ahal bezain beste zabaltzeko. Hurrengo helburua Zerrani ibaia izan daiteke Litani hiritik 15 kilometro iparraldera. Hala iradoki dute Israelgo armadaren azken ebakuazio aginduek. Hegoaldera joaten direnen bizia arriskuan izango dela esan dute eta aurren adibide Deir Shairia hiria NNA albiste agentziak jakinarazi duenez, erasoen menpe egonda asteburu guztian. Bitartean, Libano eta Israelgo funtzionarioek negoziazioetan jarraitzen dute Ameriketako Estatu Batuen bitartekaritzarekin. Hizbularen armagabetzea eskatu dute, baina honi uko egin diote. Naim Kasem antolakundeko idazkari nagusiak salatu du Israelen helburua Libano progresiboki okupatzea dela. Estatu frantsesak Nazio Batuen erakundeko segurtasun kontseiluaren premiazko bilera eskatu du Israelek Libanon egindako operazioengatik. J'ai demandé une réunion d'urgence du Conseil de sécurité des Nations Unies. Pourquoi ? Parce que si nous reconnaissons le droit d'Israël
comme de tout pays, à la légitime défense, à se défendre contre les attaques du Hezbollah qui, le 2 mars dernier, a choisi d'entraîner le Liban dans la guerre. Rien ne peut justifier la prolongation des opérations militaires. FMTV telebista kateari eskainitako elkarrizketa batean Noel Barrot atzerri ministro frantsesak adierazi du ezerk ezin duela justifikatu Israelgo operazio militarrak Libanon luzatzea, ez da Libanoko lurraldea gero eta gehiago okupatzea ere. Hau jasotzen den bitartean ere, esango dugu Israelen atzaparrak Libanon kokatu arren Gazan sarraskiak ez duetenik 33 zibil hil dituzte, Netanyahuk dio ekimena hartu dutela Siria, Gaza eta Libanoko fronte guztietan. אנחנו יוזמים, אנחנו פועלים בכל החזיתות, בסוריה, בעזה, בלבנון. Lehen ministro sionistaren esanetan segurtasun eremuak ezarri dituzte bereien komunitateak babesteko. Gazaren 60% Israeldarren kontrolpean da eta asteburu honetan 33 lagun hil eta 130 zauritu dituzte. Cisjordania eta Jerusalem arteko kontrol eremuan 26 urteko gazte bat tiroz hil dute. Israelek bertan bera utzi ditu Jerusalem okupatuan lan egiten duten 180.000 lagunen lan baimenak ondorioz, askok kontrolak gainditu nahian jotzen dute euren lanpostuetara. Eta Ameriketako estatu batuak ala Iranen arteko suetena baula badirudi, Libanon gertatzen denaren menpe dagoela ere ematen du. Herrialde pertsiarreko ordezkarientzat Israeldarrek Libano hegoaldea uztea aurretiazko bete beharra da edozein aurrera pausa eman ahal izateko. Elkarrizketen blokeo egoera nagusitzen bada ere, Donald Trumpek esan du Washington eta Teheranek gertu dutela akordio nuklearra. We're making a great deal. We're going to make a great deal. Or we'll just go back and finish it off militarily. Hala ere, aurrera pausorik ez badago, ez du erantzun militarraren aukera baztertzen. Magnaterentzat lehentasuna biziak salbatuko dituen akordio bat da eta Hormuzeko itsasartearen egoera lehengoratuko duena. Iranek garrantziak kendu dio Donald Trumpen adierazpenei Abasaraki atzerri ministroek uko egin dio balorazioei emaitza izan artean. Mohamed Baker Khalifa parlamentuko presidenteak eta negoziatzaileen buruak iragarri du ez zuela herrialdearen oinarrizko eskubideak urratuko dituen inongo akordiorik sinatuko. در این جنگ سرنوشت ساز میدان مبارزه نظامی Aipatu beharra du ere Kubarekiko 100 militante eta solidario bildu direla larunbat honetan Bilbon. Kuba genozidioak gelditu lelopean Ameriketako estatu batuen blokeo ekonomiko eta energetikoa salatzeko argia eta indarra Kubarentzat kanpainaren akabera ekitaldian elkartasunaren balantzeare burutu dute. Bildu dituzten ia 250.000 eurekin eguzki plakak jarriko bai dituzte Habanako ospitale batean. 100 lagun bildu dira Bilboko udaletxearen aurrean eta protesta kutsuko ekitaldia burutu dute. Mobilizazioa Kubak 60. hamarkadatik pairatzen duen blokeo ekonomiko estatu batuarra salatu du. Pairatzen duten blokeoa eta bereziki Trumpen bigarren agintaldia hasi denetik uharteari ezarri zaion setio energetikoa. Gurean bizi den komunitate kubatarren izenean hitz egin dute Dana Moya eta Toni Merlan Euskadi Kuba elkarteko kide. Kuba informazionek jaso ditu beraien adierazpenak. Estatu batuetako imperialismoak gure herria zapaldu eta amore ematera behartu nahi du. 2019tik aurrera Donald Trumpen lehen administrazioak Kubaren aurkako presio ganereko politika ezarri zuen. Aurtengo urtarrilean Trumpek erabateko petrolio blokeoa ezarri zion uharteari eta maiatzaren batean zigor berriak iragarri zituen. Kuban inbertsioak dituzten atzerriko enpresei alde egiteko ultimatum argia emanez. Kubaren alde egitea beste dozein herriren autodeterminazio eskubidea defendatzea dela nabarmendu dute, aipatzen genbiltzan argia eta indarra Kubarentzat kanpainako sustatzaileek. Euskal Herrian Kubarekiko elkartasun oso bizia dagoelarik, aipaturiko kanpainak ia 250.000 euro bildu ditu William Soler ospitalean eguzki plakak jartzeko. Kubaren egoera lehen lerrora eraman behar da, berretsi du gurean Miriam Camposek Egoak plataformako kideak. Egoi Belategi. 100 lagun bildu ziren larunbat honetan Bilboko udaletxearen aurrean Euskal Herria Kuba ekimenak, Euskadi Kuba elkarteak eta Egoak plataforma internazionalistak ditutako protesta kutsuko ekitaldian. Eragileok elkarrekin antolatutako argia eta indarra Kubarentzat kanpainaren amaierak Kubak
60. hamarkadatik pairatzen duen blokeo ekonomiko estatu batuarra salatzeko balio izan zuen, baita Kubako herriari eta bere iraultzari babes internazionalista agertzeko Hegoak plataformako Miriam Camposek azaldu digunez. Egia da Kuba dela bakea nahi duen herrialde bat. Eta ez dauka inongo asmori gerra batetan sartzeko, baina aldi berean Kubak argi dauka menpekotasunik gabeko bere burujabetza defendatuko duela. Hori argiki esan du. Bide diplomatikoa irekita dauka estatu batuarekin, baina mundu mailan ikusten ari garen bezala, une honetan estatu batuak ez dakiela zer den bide diplomatikoa aktibatzea. Eta horretarako Kubako gobernuak argi adierazte du aberria defendatuko dutela. Hori da momentu honetan gehien entzuten ari dena Kubako herriaren aldetik. Ez da bakarrik gobernuak esan duela defentsarako programa bat martxan jartzen ari direla. Jendeak ere, herritarrak ere, argi daukate. Naiz irratian, nabarmendu du Camposek, unea dela Kuba eta mehatxu imperialistaren pean dauden herriei babesa adierazteko Euskal Herritik. Eta guk uste dugu fokoa jarri behar dugula horretan. Momentu honetan Kubaren alde egitea da beste dozein herrien autodeterminazioaren eskubidea defendatzea. Hain zuzen ere, kanpaino honen ardatzetako bat babes internazionalistan oinarritu dela azaldu du Camposek, Donald Trumpek eta bere aliatuek inposatu nahi duten mundu ordena berriari erreferentzia ginez. Eta egia da momentu honetan Kubako egoera politiko eta soziala, ekonomikoa larria da momentu honetan, eta guk uste dugu Kubako egoera lehenengo lerrora eraman behar dela ere, eta elkartasun internazionalista aktibatzea horren inguruan iruditzen zaigu funtseskoa dela momentu honetan. Martxoan hasi zen argia eta indarra Kubarentzat kanpainaren emaitzarekin oso pozik daudela adierazi digu Camposek 254.000 euro bildu baitituzte 1.255 doaintzari esker. Oso pozik. Egia da, abian jarri genuenean argia eta indarra Kubarentzako kanpaina, ez genuen pentsatzen, horren beste diru bilduko genuenik. Izan dira 1.250 ekarpen baino gehiago, banakako ekarpen baino gehiago, eta hori dena, esaten ari garen bezala, bideratuko da Habanako William Soler ospitale pediatrikoan hainbat instalazio egiteko, eguzki plakako instalazioak egiteko. Aipatu kanpainan hainbat euskal artisten babesa izan dute. Bestalde, Firmo por Cuba nazioarteko kanpainarekin bat egiteko aukera egon badagoela ekarri du gogora Hegoak plataformako kide Miriam Camposek. Maiatzaren batean egin zen topaketa internazionalista Habanan, bertan aktibatu zen ere beste kanpaina bat, sinadurak biltzeko Kubako herriaren alde eta bere burujabetzaren alde, eta Firmo por Cuba nazioarteko kanpaina jarri da abian online, eta atzoko ekitaldian ere horren berri eman genuen, eta horregatik gonbidatzen dugu jendea horri atxikitzen eta sinadura ematen. Eta Kolonbian berriz ultraeskuinak aurre hartu du hauteskundetan, ezkerrak berriz zalantzan jarri ditu emaitzak, bigarren itzulian jakingo da nor izango den Kolonbiako presidente berria. Espero gabeko emaitza eskuratu du Abelardo de la Espriella abokatu ultraeskuindarrak bozen 43% eskuratu du, eta bigarren 40%ko babesarekin gelditu da Iban Zepeda ezkertiarra, ala bigarren itzulia, ekainaren 21 egingo dute Kolonbian. Normalki Kolonbian parte hartzeko nahiko apala izaten da 40%tik behera. Oraingoan ordea 40% ingurukoa izan da. Gustavo Petro, Kolonbiako presidenteak berak emaitzen sinesgarritasun jarri du zalantzan. De la Espriellak ultraeskuindarren eta Mileiren hitz egiteko modua darabil. Pentsa, El Tigre deitzen diotela, eta esan du bigarren itzulian Kolonbiako egungo gobernuaren tirania suntsituko duela. De la Espriellaren kontra hitz egin du Iban Zepedak, aberatsak, narkoak eta dirua gustatzen zaiola.
todos nuestros esfuerzos para reunir y congregar las fuerzas necesarias para derrotar con una clara verificación electoral al señor Abelardo de la Espriella, abogado de los señores paramilitares en San José de Ralito, padre notario que legalizó bienes del señor Salvatore Mancuso, abogado de narcotraficantes y estafadores a los cuales... Gainontzeko hautagaiak noren alde lerratzen diren argituko da datozen egunetan. Informazioaren aria. Minutu bat goizeko 8:20 izan daitezen, Euskal Herrira itzuliaz esan beharra dugu ere, Amparo Arangoa duela 50 urte bortizki torturatu zutela bete denean, Nafarroako mendialdean torturaturiko guztiei aitortza egin die torturatuen sareak eta Egiari Zor Fundazioak. Ekitaldian, eskuz aldatzen den memoriak bizirik irauten duela aldarrikatu dute Leitzako herriaretoan, egindako urratsak txalotu eta torturak kasu guztien aitortza lortu arte lanean jarraituko dutela hitzeman dute. Euskal Herrian 5.000 torturaturik goitik daudela gogora ekarri dute Leitzan, Nafarroako torturatuen sareak eta Egiari Zor Fundazioak antolaturiko hitzorduan. Mendialdean zehazki 50 kasu gehiago ere identifikatu dituzte, tortura mendialdean aitortza ekitaldia egin bai dute igandean. Jon Arangoa, Amparo Arangoaren senideak bere bizipenen berri eman du, Javier Labaien argazkilariak atera zizkion argazkiei esker, Amparo torturaren aurkako simbolo bihurtu zen eta nazioarteko salaketa ere lortu zuten. Orain 50 urte Amparok bizi izandako horitarazteaz bat, tortura jasan duten guztienganako gertutasuna eta babesa erakutsi dute omenaldian, eta bizipen haiek kontatzeko ezina duten pertsonei ere dei egin diete minura askatzen laguntzeko prest egon daitezen. Kezazpiren itxaso gara kantua jartzerekin bat, dantzariek ekarritako krabelin gorriz beteriko saski hartu eta publiko artean zauden kiden artean banatzen hasi ziren Ainara Gorostiaga eta Eneko Bilegas torturatuen sareko kideak. Nafarroko gobernuak aitorturiko tortura kasuak goraipatu bai, baina urrats gehiago ere eskatu dituzte. Eta Gasteizko Salburu auzoan berriz, behin-behineko aterpe moduan erabiltzen zituzten hainbat espazioaren lagalpena bukatu ostean, Maliar talde handi baten egoera kaxkartu eginda. Salburuako harrera sareak erakunden utzikeria salatu eta gauzak okertzen joango direla ohartarazi dute, ezer egin ezean. Malitik Gasteizera etorri eta duela urtebetetik etxepe batzuetan lo egiten zuten pertsonek kontzentrazioan euren bizipenak kontatu dituzte, auzotarren elkartasunari esker lo egin ahal izan dute bertan, baina erantzukizuna ez dela auzotar horien uste dute. Egoera horren ondoren sortu zen Salburuako harrera sarea, Maliarrauei laguntzeko asmoz pertsona hauen egoeraren kronifikazioa salatu eta bizi baldintzak politika publikoen gabezien ondorio direla ohartarazi du sareak. Elkartasunari esker azken 5 hilabeteetan bizilagunek bertan lo egiten utzi diete etxepeetan eta inguruko parrokietan ere. Kontua da, 2 parrokietan lo egiteko lekurik ez dutela izango aurrerantzean, neguko denboraldia amaitu denean. Auzo elkartea da lo egiteko leku bakarra eta ez dago denentzat espaziorik. Horregaitik, Salburuako harrera saleak salatu du erakundeek egin behar zuketena egin dutela eurek. Informazioaren aria. Eta asteburuarekiko nostalgiarekin ondorengo bi albisteak ere, Sakanako mankomunitateak igande honetan inauguratu bai du Bailarako bizikleta bide berria, mugikortasun jasangarriko proiektu estrategikotzat jotakoa, bertako herrien arteko lotura indartu eta urrats garrantzitsua ekarriko du herritarren mugikortasunerako, Sakanaren garapen turistikorako eta baita lurralde kohesiorako ere. Inaugurazio ekitaldia Ziordian egin dute Bizifesta 2026 egitaraguaren barruan eta bizikleta elkarbizitza jarduera fisikoa eta mugikortasun eredu jasangarri eta osasungarrien inguruko sentsibilizazioa uztartu nahi izan dituzte. Azpiegia egitura berria horizontala Sakana lautada ziklobidea markaren parte da, Irurtzu Nagurain bizikleta korridorearen barruan integratua. Nafarroa eta Araba artean bizikletaz mugitzeko
aukera erraztu nahi du, eta dagoeneko martxan dauden beste ibilbide batzuekin konektatu. Proiektua gauzatzeak 2.492.357,27 euroko inbertsio osoa behar izan du, eta 2.366.180 euroko finantzaketa publikoa jaso du. Eta gaur bertan hasiko da ofizialki hondartza denboraldia Gipuzko eta Bizkaian. Lakuako gobernuak nabarmendu du bainatzeko eremuen 87%ak uraren kalitate oso ona duela. Bizkaiko 4 areatzetan ez bainatzea gomendatu da berriz. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan bainatzeko egokiak diren 46 leku daude erregistratuta, 41 kostaldean, eta beste 5 Uribarri Ganboako urtegian. Osasun sailaren arabera, ebaluazio sanitario berrienak agerian uzten du eremu horietako 40 uraren kalitatea bikaina edo oso ona dela. Hala ere, 4 hondartzetan ez da gutxieneko kalitate maila bermatu. Lasaren Getxon, Toña Sukarrietan, Karraspio Txiki Mendesan eta Portu Txiki Zierbenan, horietan gomendioa da ez zigeri egiteko kalitate txarraren arrazoiak aztertzen ari diren bitartean. Kirol aria, naiz irratian. Dario Gomezek irabazi du 2026ko buruz-buruko txapelketa Nafarroarenan jokaturiko finalean, Iñaki Artola 6:22 mendean hartu ostean, EITBek bildu ditu bere adirazpenak. Súper contento, he salido súper concentrado, cuando he salido a calentar, pues igual tenía un poco miedo, digo a ver si me va a venir un poquito grande y me voy a llenar un poco antes de empezar, pero al revés, he salido y es que estaba disfrutando mientras calentaba, en el paseillo también. Basieratik ireki du aldea markagailuan eta Alegierrak korrontaren aurka igeri egin behar izan du. Oinatza Izpur, egunon? Egunon Pellet entzule guztia, bai, lehendabiziko takadan pentsa, 0 eta utxekoa jarri du markagailuan Dariok, Ormabikoaren 10 harrapatuta Iñaki Artola geratu da, finalera iristearen gozoak segituan gazitu zaizkio Alegierrari. Errealitatearekin kolpatu baita Artola, Dariok erakutsi duen kolpe zitalaren aurrean. Bigarren finala zuen jarraian Artolak, lasaiago aritu da Dario entzun duzuen moduan, jodalekuan osoago ikusten zitzean haseratik, eta berak ere onartu du hori behin txapela burua zeukala. Solo estaba concentrado en llegar a 22, no quería pensar ni qué tenía que hacer después, no quería pensar en nada más que en el siguiente pelotazo. Artola lehendabiziko atsedenaldi luzeraino agortu ditu jokoa gelditzeko bere bi aukerak. Hainbesteraino, 6-16tik 6-22 Errioxarrak ezker horman sarturiko 2 pilotaka da pasatzen utzi dituela Artolak erabat etxituta ere. 6-20koan txapara jaurtitako boleak Alegierren konfiantza ere are gehiago txikitu du. Aukerak izan dituenean ere utzi egin baitu Alegierrak. Bere landabiziko buruz-buruko finalean, bere lehen txapela jazti du Dariok eta Errioxara eraman du 73 urteren ostean. Hori pilota kontuak eta gaur nabarmentzeko gaietako bat. Bestalde, bera-berak ezin izan du garaipena eskuratu ligako bigarren finaleko partidan. Rokasa Gran Canaria gailendu da 26 eta 23 eta hala ligako txapeldun berrian izendatu da Rokasa. Entrenatzaileak ezin izan dio merezitako agurra eman taldeari, Imanol Alvarezek zuzendu duen azken partida izan da gainera finala. Beraiek guk baino beto jokatu dute, hasieratik bukaeraino, eta gehienez hasieran, beraiek oso ondo sartuta egon dira partidan, bere defentsa oso ondo egon da, eta guk ez dugu asmatu eta ez dugu topatu lekua jokatzeko, eta gero hasi dira ja urduriak, gauzak azkar egiten, eta hor, naiz eta bukatu arte egon gara lehiatzen, gaur ez da izan nahikoa, baina suertez da, orain daukagu aukerak. Eskantzatu behar, prestatu ondo beste partida, eta daukagu beste aukera. Saiatuko gara ekartzen berriro partida gazkara. Bueno, gazkara ekartzea zuten asmoa, baina ez da hala izan aipatu moduan. 3tik 2 partidu nork irabaziko eta lehen biak Gran Canarian, Kanaria handian ziren eta biak irabazi beditu etxeko taldeak. Norgehiagoka parekotasun handiarekin gailegatu da, defentsek 2 taldeen erasoa oztopatu zutelako, Elba Barezek partida hasi eta ia 4 minutura markagailua ireki arte. Aurreko denboraldiko txapeldunek ez dituzte besoa jaitsi nahi izan eta orekatzen saiatu dira.
dira. Hala eta guztiz ere, azken txampan gol erabakigarri batek aldea jarri du eta balantza eraman Rokasaren aldera. Markagailua 26 eta 23 esan bezala bere historiako bigarren liga lortu du Rokasa. Kanaria handiak bera-beraren ezintasun horren aurrean. Bestalde, arraun denboraldia hasi da uda arte joka dugun honetan eta traineru denboraldiaren lehen ziztadak izan dira. Bizkaiko eta Gipuzkoako uretan bietako banderak izan direlako, Lekeitioko uretan, Bizkaikoa kasuan ez da ez usterik izan, Jon Sanzamendiren Bermeok denboraldia indartsu hasi nahi duela ziurtatu baitu eta logarren kaletik ies eginda Bermeotarrek 21 minutu borobil zenbatu dituzte. Izuntza etxeko taldeak zilarra eta zierbenak berriz brontzerekin konformatu behar izan du. Emakumezkoen mailan Bizkaian Kaiku izan da dominatzaile, Sestaoarrek Deusturi 6 segundo eta Ondorrari 9 kenduta jantzi dute txapela edo eraman dute bandera. Eta Getariako estropadan berriz, Gipuzkoako txapelketan gauzak estuago, horiek eta Donostiarrak leia gogoangarri eskaini dute, Getariak berriz etxean, 3. postu bikaina sinatu du Hondarribiaren aurretik. Hori beraz nagusi, baina oso gutxira. Emakumezkoetan berriz, historiak ez du kolorik izan, Donostia arraun lagunatek 3. urtez eraman baitu Gipuzkoako bandera. Bestelako kontuetan berriz peli, Eibarrek 2-1 galdu du Kastillonen kontra Kastalian eta playoffetatik kanpo geratu da, sailkatzeko garaipena behar zuten eta 1-0 irabazituen Burgose galtzea. Lehen zatian, Castello Beñat San Joseren talde baino asko zobe bilida eta Euskaldunen bigarren zatiaren hasera ezin izan dute egindako erreakzioa ez da nahikoa izan. Arnaiz Arbila triste mintzatu da EITB-ko mikrofonoetan. De alguna manera es verdad que estamos tristes, ¿no? Pero a la vez, con el mensaje que manda un poco en el vestuario, estoy súper orgulloso de este equipo, de este vestuario, de esta gente, de este grupo de personas, porque hemos tenido una reacción a una segunda vuelta impresionante, de verdad. Hemos conseguido hacer 43 puntos, de llegar con opciones a la última jornada de poder entrar en playoff. Ha sido una lástima, ¿no? Creo que es verdad que en las últimas 5 jornadas hemos tenido fallos, pero bueno, era muy difícil poder conseguir el objetivo. Bestalde asteburu emankorra izan dute F-Ligan euskal taldeek, Realak Atletico Madrili irabazi dio 2-0 Eibarre berriz mendean hartu du Dux, 2-0 eta Atletikek 4-1 Alamaren kontra. Realeko Lucia Pardoren eta Cecilia Marcosen golek erabaki dute txapelketako azken jardunaldiko leia. Emaitza honekin talde Donostiarrak 3 puntu eskoratu ditu denboraldia bere zaleen aurrean agurtzeko. Garaipen batekin ere esan dio agur Eibarrei denboraldiari 2-1 garaitu baitu Logroñoko taldea Ipuruan. Haren altolagak Eibarren elastikoa jantzita jokatu duen azken partida izan da 8 denboraldi bertan eman ondoren. Eta Athletic Klubek 4-1 irabazi dio Alamari Lezaman, Daniel Agotek eta Ane Camposek eta Jone Amezagak egindako golek garaipen eman diete zuri-gorriei denboraldi amaiera honetan. Futbolarekin jarraituko dugu, Kike Barja kapitainak berriz Osasunan jarraituko baitu 2028 garren artean. Hola Rojillos, estoy muy contento de poder seguir 2 años más por aquí. Sabéis que para mí Osasuna es mi vida y estoy seguro de que entre todos vamos a hacer que Osasuna siga creciendo. Nos vemos pronto en el Sadar. Aupa Rojos! Kontratu berritu duela iragarri du talde gorritxoa beraz, noaingo jokalariak 232 partida ofizial jarrai jokatu ditu Osasunan eta 15 milioiko euroko etletek klausula izango du Kike Barjak amaitu berri den denboraldia izan da bere lehen denboraldia taldeko lehenengo kapitain moduan. Txirrendularitzara joko dugu berriz, Giro kontuak ditugu aipatzeko, Elisa Balsamo txirrendulari italiarrak emakumezkoen Italiako Giroko Maglia Rosari eutsi diolako Karloen sprintean irabazi ondoren, Lorena Wiebes deskalifikatu ondoren, lideraren mailota jantzi eta gero Lara Giselpe eta Txiara konsoni garaitu ditu azken sprintean Balsanok, 150 kilometroko ibilbidearen amaiera. Lorena Wiebes deskalifikatu dute, omen bere bizikletaren pisua arautua baino baxuagoa zelakoan edo irregulartasunak zentzu horretan aurkitu dituzte. Murodi Kat el Gojioko igoeran sprinterren talde kontrola lan egin dute, leia ziragarri eskaini dute eta bertan munduko txapeldun ohiak Elisa Balsamo gutxigatik genitu du Lara Giselpe eta Txiara Konsoni. Eta gizonezkoetan berriz amaitu da Italiako Giroa eta espero moduan Jonas Binego Daniarrak irabazi du amaiera ezin hobe eman dio bere estreinako parte
parte hartzeari. Jonathan Milan italiarra berriz azken etapa eskuratu du, sprint ikusgarri batean Erroman hainbat etapatan garaipena gertu izan ondoren. Jonas Pinego ziurtatua zuen garaipena Italiako Giroko azken etapa jokatu horretik, gauzakala bere taldeak lasai hartu bidea eta txampainarekin ospatzeko probestu dute. Guztira 5 etapa garaipen lortu ditu Pinegok, maldan gora aurkari guztiak atzean utzita, Giroaren 109. edizio irabazita, 3 itzuli handiak batu ditu bere palmaresean. Pinegok aurretik Frantziako Tourra eta Espainiako Vuelta ere irabazi baitu. Beraz ikusiko da Jonas Pinegok denboraldiari nola aurrera egiten dian pegi. Ederto, eskerrik asko Oñat. Gero arte. Eta goizeko 9:25 gutxi izateko 30 segundu besterik ez direla falta, esan beharra dugu Bilboko Santutxu eta Txurdina gauzoek egin dute igande honetan ibilaldia, Bizkaiko ikastolen aldeko besta, Kirikino ikastolak antolaturiko edizioak milaka euskaltzale bildu ditu, euskara, hezkuntza eta euskal kultura ardatz izan dituen egitarau zabal baten bueltan. Hasiera ekitaldian antolatzaileek eta erakundetako ordezkariek euskararen normalizazioaren eta ikastolen alde indarrek batu behar direla azpimarratu dute Aizea Etxebeste Kirikino ikastolako lehendakariak esan du Bilbo eta ingurua eremu estrategikoak direla euskararen bizi berritzerako eta euskaltzale aktibo gehiago behar direla. Eskerrak eman dizkie duela 59 urte hezkuntza proiektu hau sortu zuten ameslariei. Begoña Pedrosa hezkuntza sailburu ere bertan izan da eta euskarak aurrera egiteko arlo askotatik bultzatu behar dela adirazi tartean hezkuntzatik. Euskararen etorkizuna ez da erakundeetan bakarrik erabakiko. Gure aurren bitartez ere erabakiko da. Nola bizi duten, nola bere egiten duten, nola partekatzen duten. Baina gugan ere bai, heldu ongan. Gure eguneroko aukeretan beraien eredu garelako, hori ezin dugu ahaztu. Ekitaldi instituzionala baina amaituta, jaiariekin diote Kirikino ikastola izan da lehen gune eta nagusia instalazioak erabiliz gune bikoitza izan da Europa Parkea eta kiroldegian izan dira beste eskaintzak. Aurtengo amaituta Kirikinori Santurtzeko bihotz gaztea ikastolak hartu dio lekukoa datorren urteko festa antolatzeko. Eta aipatu beharra dugu baita ere, musika kontuei dagokionez, lehenbiziko ediziotik elkarlanerako borondatea izan dutela, Ezkfest jaialdiak eta naizek, eta hala izango da ere beste urte bete. Igande honetan iragarri dute 2026ko edizioko kartela eta baita Santurtzin izango dela ere. Sarrerak egun gutxi barru jarriko dituzte salgai, baita nola ez, ezinbestean naizen arpidunen txokoan ere. Urte batzuk pasa dira dagoeneko eta egonkortu den jaialdia bihurtu da EZK Fest 5. edizioa izango da honakoa 2022an jarri baitzuten martxan ezkerraldea eraldatzeko bidean bere alea jarri nahian. Lehenengo alditik naiz ondoan izan du babesa ematen ezkerraldea festek eta aurten ere hala izango da. Gauzak horrela horri esker naizeko arpidedunek izango dute abantailarik. Urriaren 31an izango da eta lehen taldeak iragarri dituzte hala nola, Marusak edo Azaz bezalako proiektuen doinu dantzagarri elektronikoak, Arena 6 eta Disconformensen punka, Ainuberen rokan askerrean pop doinuak, edota Non Servion Madrilgo taldearen hardcore punk estiloa. Aniztasun dezente izango da beraz 2026ko festivalean. Laster jarriko dituzte sarrerak saltzeko bidean, eta naizeko arpidedunen txokoan, arpidedunek 20% deskontuarekin erosteko aukera izango dute.
bada nire hirian bizitzeko aukerarik? Etxe bizitza eskuratzeko arazoa konpontzeko, Euskadik plan bat du. 3 euskal hiriburuak eta 28 udalerri eremu tentsionatu izendatzea. Alokairuak mugatzeko eta etxe bizitza turistikoak geldiarazteko. Etxe bizitza eskuratzeko Euskadiko plan integrala. Etxe bizitza eta hiri agenda saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Uda honetan elkarrekin pentsatuko dugu. Ideiak partekatu, hausnartu eta eraldatuko ditugu. UIKA Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaroak ikasteko, eztabaidatzeko eta mundua beste ikuspegi batetik begiratzeko topagune dira. Sartu uika.eusen eta bizi uda ikastaroak. 3 egun, 3 leku, hilabete jakingura erdigunean jartzeko. Jakingura jaialdia. Badator jakinmina pizteko eta gure begirada eraldatzeko jaialdia Kutxa Fundazioaren eskutik. Ekainak 5 Beasain, ekainak 12 Bergara, ekainak 19 Donostia. Kutxafundazioa.eus. Begiratzea ez da nahikoa. Galderak egiteko unea iritsi da. Euskadi, zientzia herria. Puntako zientzia. Berrikuntzara garaman zientzia. Biziak salbatzeko zientzia. Gizarte demokratikoago eta kultuago baterako zientzia. Bizitza hobe baterako zientzia. Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza Saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Ez nuke ikusiko iparraldea eta arezenako ez Euskal Herria tresna hori gabe. Festibala beti kokatu da alternatiben eraikuntzan. EHZ-ak 30 urteko bidea egin du. Uinen hildoan podcastean jaso dute ibilbide hau, protagonisten elkarrizketekin eta EHZ-aren azken 3 hamarkadetako soinu artxiboan arakatuz. Zentako ez dugu gure proposatzen. Musika, historia, kultura, garai hartan etzen alako besterik. Astelenetan 8 naiz irratian. Uinen hildoan EHZ eta festibalaren 30. urte urreneko podcasta. Informazioaren aria. Beroa, heldu zaigu analisi mailaren tenorea goizeko 9:20 gutxi eta gaurkoan gurekin dauzkagu Garbine Biurrun magistratu eta Ekina Torresagasti kazetari eta filosofoa. Egunon? Egunon. Egunon, Euskal Herria. Zer moduz joan da asteburua? Ondo, lasai, ondo. Oso ondo, pozten gara. Parte hartzekotan, dozer norgeiagokan. Bueno, horretaz ere behar bada itzingo dugu. Ikurriña eta guzti. Hori da, baina bada, hau ere galdera bat hautetxei egitekoa, zer moduz joan zaien asteburua, izan diralako asteburu honetan aldarrikapen eta adierazpen ezberdinak, Sánchezek dio jarraitu nahi duela. Aitor Estebanek berriz, giroa arnas ezina dela, zeune politiko bizitzen gabiltzan aipatuko dugu. Gazteria Sozialisten Kongresuan, Pedro Sánchezek esan du, 2027 arte gobernatzen jarraituko duela, eta gobernua amarruak erabiliz eraitsina izatea egotzi dio oposizioari. Nosotros, cada vez que ha habido un comportamiento que no sea adecuado a lo que representan los valores y principios del Partido Socialista y del socialismo democrático, hemos actuado con contundencia. Pero de la misma manera os digo, ante los infundios también responderemos con contundencia. Bueno, baina, aki nahi dugu, zer diozue? Badu Pedro Sánchezek iraungitze data edo iraunkortasuna egon daiteke? Egun bizi duen egoerarekin ekine? Bueno, oso galdera interesgarria da. Deigarria zait, zergatik batzuk iraungitze arriskoan ote dauden eta beste batzuk ez? Oso, agian abia puntu ere egon daiteke ez da? Eta gehiagi luzatu gabe eta uste dut entzulek ere, ez naizela ni hemen
bereziki aurreratu adimen aldetik, baizik eta norbaiten agintaldia bukatutzat nork ematen du eta zertan oinarrituta, ez? Eta oso deigarria da Euskal Herritik begiratuta eta kezkaz bizi du zentzu horretan, esate baterako, Aitor Esteban bera Eusko Alderdi Jeltzalearen buru dena eta Alderdi Popularraren azken gobernuarekin aurrekontuak adosten ibili zena, hori berori izatea Sánchezen legegintzaldia iraungitutzat ematen ari dena, edo behintzat, honezkero, ez bera bakarrik Urkullu bera ere, entzun dugulako horretan, ez? Oso deigarria egiten zait, ze arrazoia zehazki zein da, ezta? Uste dut legegintzaldi batek bere ibilbide egin behar duela, eta gertaera larri, ez dakit, inzidentzia, eriotza, ez dakit, hor arrazio ezberdinak egon daitezke, baina horretan ere, deigarri zait, Eusko Alderdi Jeltzaleak berak, legegintzaldiak iraungitzat eman beharrean, Donostian esate baterako, alkate aldatu digula, ezta? Inork ez du bozkatu, baina alkate aldatu egin dute, beraz. Oso deigarri zait, uste dute Madrilen une honetan Sánchezen gobernuak islatzen duena eta ordazkatzen duena badela nolabaiteko azken ustezko demokrazia urteetan egon den gobernu ausartena esan dezagun, eta hori Euskal Herrian ondotxo ari gara bizitzen, beraz, nik kezkaz eta mai gainean jarriko nuken puntu hori da, baldin bada, auzibide ezberdinen ondotik Sánchezi nolabait egiten ari zaion jasarpena, hori ere izan daiteke, ez dute zalantzarik jartzen, epaitegik bere bidea egin behar dutela, eta irregulartasunak ikertu behar direla, eta dagokion neurriak hartu, hortan ez nahi sartzen. Gauza da, deigarri zaidala non eta Espainiar estatua izango balitz, ez dakit, halako estatu puru bat, demokrazia puru bat daukana, inolako etxeko lanik gabe, oraindik ere gerra zibilaren ondotik gauden puntuan ere ikusita non dagoen, oso deigarri zait, baten batzuk halako tematan aritzea, eta bukatzeko. Vox, Alderdi Popularra, horiek gobernatu nahi dute, ze gobernatu gabe ez dira ezer, eta gobernatzeko era hori ere, auzitegietan ikusten ari gara, zenolako ustelkeria kasuan ondote datozen, eta beraz, Sánchezen gobernua iraungita dagoela, eta nolabait demokrazia kalitatezko bat eskatu beharrean, eta hobekuntzak eskatu beharrean, edo Euskal Herriari gure kasuan dagozkion kompetentzia edo zenolako harremanen aldaketa eskatu beharrean gobernu baten iraungitzeari buruz halako tema goteak ni benetan kezkatzen hau, eta uste dut ez naizela bakarra. Garbine, zuri beste galdera bat egingo dizut, badelako, une garrantzitsua, judizialki, politikarekin ere nasten, edo behintzate politikoen kontu ezberdinak ari dira ikertzen eta epaitzen ere laister, hor daude nagusiki azken aste hauetan son handia izan duten Jose Luis Rodríguez Zapateroren kasua, Leire Diazen auzia, gainera Leire auziari dagokionez gaur ezagutuko da sumarioa, gaur sekretupean izan delako orain arte hau, eta jakin nahi dugu ere, auziek nolako pisua izan dezaketen, baino bereziki. Auteoak ezagutu dira, sumarioak ere pixkanaka. Erabakiak ala epai politikoak egiteko unea, zein izan beharko luke? Akaso sententziaraino itxoitea gomendatuko zenuke zu, Garbine? Bai, orain txerantzungo dizute, baina nabardura bat egin nahi nion zera ekinek esandakoari. Ni bat nator EAJ-arekin egoera jasanezina dela esaten duenean, eta legealdi hau, legegintzaldi hau amaitutzat ematen dutenean. Batez ere, egoera orokorrean politikoki egoera, instituzionalki egoera ezinezkoa delako, antzematen da gobernu honek ez daukala gaitasunik, ezin duela gobernatu, ezin du momentu honetan, edo ez dakit azken urtean edo. Lege ekimenik aurrera atera, ez legeak zuzenean, ez errege dekretu legerik, ikusi zakegun adibidez lan arloan zer gertatzen den, lan jardunaldiaren murrizketa non dagoen, geldik, berdin lan jardunaldiaren erregistroa, bekarioen estatutua, eta bar. Dena geldik dago, zergatik ezin dutelako atera, ez daukatelako gehiengoa, galdu dutelako
zera azken gobernua osatu zenean, 2023ko uztailean, edo osatu zenean irailean, orduan lortu zuen gehiengoa. Eta ñabardura da, ez dala paregabea Donostian gertatutakoarekin ekine dimititu egin du alkate batek, eta bilkurak hautatu du beste bat, zinegotzien artean beste bat. Nik ez dut uste hori ez denik demokratikoa, horrela dago araututa, alde batetik, eta bestetik hori gertatzen da toki askotan. Adibidez, Iruñan, Joseba Asiron gaur egun alkatea baldin bada 2023ko abendua ezkeroztik da, hain zuzen ere, zentsura mozio bat egontzalako, eta udal bilkurak horrela hautatu zuelako, jendeak ez zuen bozkatu hori zuzenean, beraz, nik uste dut horrela gertatzen dela. Bestela, guazen ja egindako galderari barkatu, baina ñabardura garrantzizkoa iruditzen zitzaidan eri behintzat. Zer gertatzen ari da? Batetik, zer egin behar dute auzitegiek momentu honetan? Momentu honetan edo, eta beti, zer egin behar dute? Ikertu, dauzkaten kereilak, salaketak aztertu, eta gutxieneko zantzu bat baldin badago hor delitu bat gertatu dela, ikertu. Ikerketaren ondoren, hasi ikertzen eta hartu behar diren erabakiak. Dauzkagun une honetan, orain hasi berria diren auzitan, horrela gertatzen ari da. Epaitzen ari da, maskarillas kasua, baitu da, eta bain epaiaren zai gaude, baino bestek, adibidez, Zerdan Leire Diez eta horren zeak, eta baita ere Zapaterorena, eta baita ere Zerdan Abalos eta hidrokarburos, eta beste auzi guztiak. Zer egin behar dute? Hori egiten ari direna. Hemen zer da, erabaki politikoak, nolabait esateko kakotxo tartean, hartzen nahi aldia epaitegiek edo auzitegiek, nik ez dakit, hori oso zaila da esaten, nik ez ditut sumarioak ezagutzen, inorrek ez ditu sumarioak bere osotasunean ezagutzen, eta inorrek ezin du beraz esan momentu honetan zer gertatzen ari den. Nik uste dut jasanezina dela baita ere, gobernutik, eta gobernua osatzen duten, Espainiako gobernua osatzen duten alderdietatik, botere judizialen aurka egiten ari da diskursoa. Nik uste dut hori instituzionalki ez dala jasangarria. Ezin dala jasan. Bestetik, zer gertatu behar da, ordezkari publiko bat, inputatu egiten denean. Gaur egun ez da inputaziorik, ez da horrela erabiltzen teknikoki, baina ikertzen bere kontra ikerketa bat hasten denean. Norberak jakingo du marra nun jartzen duen, ez da, garai batean, inputazioa zen, inpernua, eta batzuk dimititu behar izan zuten, beste batzuei iritsi zaienen badirudi hori ez dela marra gorria, edo kasu batzutan bai, beste batzutan ez. Ni ez naiz hor sartuko, norberak jakingo du zer egin behar duen. Eta ondo, ulertzen dut, defendatu nahi izatea zure jendea, norberaren jendea, zure taldekoak. Baina hori ezin da edozein modutan egin. Eta nik uste dut oso arriskutsua dela, momentu honetan, instituzionalki egiten ari dan diskursoa. Eta botere judizialaren deslegitimazio politikoa. Nik uste dut hori, benetan, nik ez dut ulertzen, zeren eta hau arriskutsua da, orain eta beti. Eta horrelako diskursoak egonkortzen badira, eta benetan jendeak onartzen baditu, hori arrisku bat izango da, etorkizunean ere, edozeinek gobernatzen duela. Garbiñek, galdera egiten izun zazki ere, ezagutzen direlako, xetasunak argitara ematen direlako, autoak publiko egiten direnean, edota sumarioen inguruko sekretuak ez direnean errespetatzen, edota sumarioak publiko egiten direnean, horren bueltako auziak egiten dira, telebistetan, edabideetan, sare sozialetan, eta
Eta horren inguruan epai publiko bat egiten da. Ez dakit, zu gomendatuko zenuke, agian, ez dakit, epaile bezala, suposatzen dut, gomendatuko zenuke azken uneraino itxarotea? Bueno, gauza bat da politikoki zer gertatzen den, eta beste gauza bat da, ikertuak diren persona horiekin zer gertatzen den, edota nola ematen diren albisteak, eta nola esplotatzen diren batzutan albisteak, eta beti gertatzen da berdin. Segun ze aldetatikan, o ze aldeko diren, ze aldetatik datozen, gauzak ikusten dira erabatea edo bestera. Batetik esango dizuet, begira, aurreko astean, esaten Zapateroaren inguruan emandako autoa publikoa egintzenean, kazetari askok esaten zuten, bueno, hurrengo astean egingo da publiko sumarioa. Hori entzun dezuezuek, ezta? Bai. Bueno, galdetzen ari naiz. Entzun duzuen, publikoa egingo zala sumarioa hurrengo astean, hau da, aste honetan, o ez dago aurrekon, bueno, berdin zait. Bueno, hori adibidez da, astakeria bat, hori esatea, zen eta sumarioak ez dira inoiz publikoak egiten. Sumarioak ez dira jakinarazten, bakarrikan alderdiei, baldin eta sekretupean ez badaude. Beraz, sekretupean baldin badago sumario bat, ez zaio inori jakinarazten, ez da alderdiei ere. Eta sekretua altxatzen denean, orduan zera jakinarazte zaie bakarrikan alderdiei. Eta nik entzun dut hori publiko egingo dela irrati pribatutan, telebista pribatutan, telebista publikoetan eta irrati publikoetan. Eta iruditzen zait lotxagarria, batetik. Beraz, norberak zeukan ja, nork filtratuko zion, ez da zen, eta irrati batek, telebista batek esaten bazun publikoa egiten denean sumarioa, eta hori horrela espada, bazeukan nork filtratuko zion. Hori batetik. Ni naiz beti oso prudentea gai hau, eta nik ezagutzen dut justizia barrutik, nik badakit, nik oaindikan gertatzen zait, nik ez ditut horrelako gaiak aztertzen, eta epaitzen, baizik eta lan arlokoak, nik lan arloan, bueno da, lan arloren inguruko gatazkak kaleratzeak berdin zait horrelakoak, ezta? Eta nik demanda bat irakurtzen dudanean, langile baten demanda bat irakurtzen, adibide bat ari naiz jartzen, demanda bat irakurtzen dudanean, beti iruditzen zait, demanda jartzaileak daukala arrazoia. Beti esaten dut, hau, eta juzkoa da, beita zer, nola, ze egitateak ematen dizkigun, eta zer eskatzen duen noski. Eta gero entzuten dudanean, epaiketan zuzenean, gure kasuan horrela, epaiketan zuzenean, entzuten diodanean, beste alderdiari, orduan ja aldatu egiten zait burua, noski, dana entzun behar dalako. Eta ikerketa baten bidean, ez da dena entzuten, ez dakigu dena. Eta gero, hainbat alditan entzuten dugu, ezta? Eta berriz esango dut, nundik nora joan eta zeinen kontra edan ikerketa penala, horren arabera nola aldatzen dan diskursoa, ezta? Batzutan esaten da, ez, frogak, noski eta horrela da, frogak epaiketan, eta epaiketaren arabera, orduan, eta batzutan epaiaren arabera, orduan ikusiko dugu. Bueno, bagia da. Ikerketa bat da ikerketa, frogak dira frogak, eta epaiketa da epaiketa, eta epaia da epaia, eta azkena da epaia, eta beti ez da epai irmoa edo firmea, itxoin behar da errekursoak erabaki arte. Eta besterik ez, gauza bat esan behar nuen, baina alde indik burutik. Lasai, Garbiña, eske justo une honetan telebista batean horre azpiko letretan jartzen duena da, hitzez hitz irakurriko dizuet. Leire kasua, gaur sumarioa. Pedraz epaileak gaur emango die aldei eta ikerketaren inguruko xehetasun gehiago ezagutuko ditugu. Hori da baieztatzen dena. Hola, zuzenean. Hori da, aldei jakinaraziko zaie sumarioa, utziko zaie, zabalduko zaie beraiek aztertzeko, baina argi dago gero alde horiek, batzuk behintzat edo ez dakit filtratuko. Filtrazioak dira. Beraz, sistemak ez du onartzen. Printzipioz sistemak ez du onartzen guk, herritarrok, edabideek ezagutzeko, ez du onartzen ezagutzea sumarioa. Sumarioa bakarrikan alderdiek jakin behar dute, ezagutu behar dute aldeek, ezta? Eta, baina, bueno, ja tira, sartuta gaude, gurpil zoro honetan, eta ja nik uste dut egindako kaltea
gainean daukagu, eta ezin dugu hori ekiditu ja. Eta beste gauza bat esan nahi nuen, zenbatetan ez da entzuten da, nondik datorren kerila, nork jarri duen kerila, manos limpias ez dakiz zer. Bueno, nik uste dut horrek ez dauka inolako garrantzirik. Egia da, talde batzuk zera protagonismo handia daukatela ikerketa penalak bultzatzerakoan, baina egia da baita ere, batzutan ez gendukela ezagutzen dugun guztia horrelako taldei edo beste taldeek horrelako ekimenik egingo aurrera aterako espalute. Adibidez, Nos kasua, non Iñaki Urdangarin kondenatu eta zigortu egin zen, hori bultzatu zuen Manos Limpiasek. Fiskaliak ez zuen akusatzen, fiskaliak ez zuen salatzen. Eta herrialde baten, non Espainian, fiskaliak nola izendatzen dan badakigun, eta, Sánchezen arabera, norren menpe dagoen jakin da, eta, nik ez dut uste horrela danik, baina beak esan da, nik uste dut oso garrantzitsua dela mantentzea dagoen bezala herri salaketa eta ez murriztea. Eta gobernu honek hori murriztea nahizun. Ezin du atera aurrera eta orduan lege ekimen hori ere geldik dago. Baina nik uste dut gauza horiek oso serioak dira eta ezin dena egin da koiunturaren edo unearen arabera. Nik uste dut hartzen diren horrelako mamizko erabakiak behar dutela euki, oihartzun luzea eta, hori. 30 segundu besterik ez zaizkigu gelditzen goizeko 9 izan daitezen. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9 dira, Ameriketako Estatu Batuek Iranen aurka egindako eraso batek bueltako erantzuna ekarri du. Zaloa Badiola, egunon? Egunon, Peieta egunon entzuleok, Ameriketako Estatu Batuetako armadak radarren eta Irango dronen aginte eta kontrole estazioen aurkako erasoak aldarrikatuko ditu asteburuan, Hormuzeko itsasartearen bi aldeetan Iranek Ameriketako Estatu Batuetako dron bat bota ostean. Irango guardia iraultzaile islamikoak aire base bati eraso egin dio astelen goizaldean Ameriketako Estatu Batuetako armadak iragarritako erasoari erantzun gisa. Ez zehaztu non eman den erasoa. Errepikatuz gero, erantzuna are gogorragoa izango dela ohartarazi du armadak. Egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu. Lander Martínez, egunon? Egunon Peieta, egunon entzuleok. Aipatuko dugu EH Bilduko alkateek agerraldia egingo dutela Gasteizen astelehen honetan etxebizitza politika jorratzeko, besteak beste Nagore Alkorta Azpeitiko alkateak eta Inigo Hernando Galdakaokoak hartuko dute hitza. Eta arlo politikoan jarraituz, osasun batzordea eta hezkuntza batzordea egingo dituzte Gasteizko legebiltzarrean. EH Bilduk hainbat galdera egitea ere aurre ikusten da. Bestalde, Imanol Pradales lehendakaria izango da Gipuzkoako merkataritza ganberan QCC Quantum Forumaren irekiera instituzionalean parte hartzeko zientzia berrikuntza eta teknologiako sailburu Juan Ignacio Pérez Iglesiasekin batera. Eta Eibarren Denis Itxasolakoko etxebizitza eta hiri agenda sailburuak hirigintza eta etxebizitza foroaren 3. osoko bilkurari amaiera emango dio. Aipatuko dugu ere Errenteriako udalean Kukai dantza eskola eta konpainaren gaineko agerraldia eskainiko dutela astelen honetan. Eta esango dugu ere uda eta gaiak heltzear diren honetan Iruñean San Ferminetako entzierrotarako esiak jartzen hasiko direla. Nafarroako hiriburuan jarraituko dugu, izan ere eskubide sozialen gutunaren eta gerrarik ezen kontzentrazioa eta performantzea egingo dute goizeko 11 eta Iruñean ere isiltasunaren ondoren emakumeen aurkako sexu abusu eta indarkeriek zineman eta ikusentzunezkoetan duten eragina zima txostenaren aurkezpena egingo dute gaur goizean. Bestalde, Bizkaian hondartza denboraldiaren aurkezpena egingo dute gaurkoan. Kiroletan aipatuko dugu F Ligan Realaren media deia izango dela
gaurkoan uneotan goizeko 9:00 hastear zena. Eta arratsaldeko 4:00 ezkaraien ere edabidei tartea eskainiko die Dario Gomez 2026ko buruz burukoaren txapeldunak. Bestalde, kulturan gaur gauean Max sariak ospatuko dira Meridan, hainbat euskal artista daude sarientzako hautagaien artean, eta azkenik aipatuko dugu gaur goizean Bilboko Arriaga antzokian 19. klasikoen irakurketaren aurkezpena egingo dutela. Adi izango era. Eskerrik asko Oñatz. Lander barkatu. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokenez badu nabarmentzeko jazoeraren batzar ba. Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon, eta adi ibil ere San Mamesko tunele ingurutik Bilborako sarbidea blokeatuta dagoelako lan protesta baten ondorioz. Zehazki Bilboko udal zerbitzuetzako garbitzailek bidea itxi dute duela ordubete goizeko 8:00. Osando, eguraldiari dagokionez, esan beharra dugu lainoak dauzkagula gaurko honetan Euskal Herriko zeruan, temperaturei dagokionez, freskoenak Gasteizen une honetan 11 gradurekin, 16 gradu berriz Donostia, Bilbo, Iruña, Donibane Garazin, 17 gradu Maule eta Baionan. Eguraldiaren xehetasun guztiak Iker Ibarluzeak. Astelehen honetan eta ekainari hasiera emateko eguraldi atsegina nagusituko zaigu. Goizpartean lurraldearen ipar-ekialdean, bereziki Nafarroa ipar-partean eta Ipar Euskal Herrian hodei baxu ugari agertuko da, baina goizak aurrera ginala pixkanaka gutxitzera egingo dute eta eguerdi alderako lurralde osoan giro eguzkitsua nagusituko da, naiz eta zeruan goi hodei finak ugariak izango diren, eta arratsalde partean ere antzeko joera espero da, zeruan goi hodei finak ugariak izango dira, zeruari kolore zuixka emango diote, baina giro eguzkitsu eta ederra nagusituko da. Eta naiz eta azken orduetan Kantauriar isurialdean hodei baxu batzuk agertuko diren, giro lasaiarekin emango diogu amaiera egunari. Haizeak goizan aldakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da eta lurraldearen hegoaldean, bereziki Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan bolada zakar batzuk utziko ditu. Temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza leku desentetan freskoa izango da. Minimoak 8 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz gora egingo dute eta bereziki lurraldearen hegoaldean bero handi xamarra izango da berriro ere. Ipar partean oso neurri politiko temperaturak neurtuko dira, 20 eta 26 gradu bitartean errendituz, hego isurialdean aldiz, 26 eta 33 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura maksimoetan freskonak, kostaldean neurtuko dira, baina bereziki Bizkaian, altuenak aldiz, Erriberan. Informazioaren aria. Bizkaibusek maiatzaren 25-etik ekainaren 8 arte hurbilduko zaitu Leioako peto-petoa erakustera. Gure nortasunaren, gure sustraien eta betiko Bizkaiaren ibilbide paregabea. Eta ekainaren 5ean ez galdu Bilbao Orkestra Sinfoniko Akordeoiaren doako kontzertua, Kultur Leioa auditoriumean lekua bete arte. Bizkaibusek pertsonak mugitzen ditu. Bizkaibusek Bizkaia mugitzen du. AEK udako euskara ikastaroak. Uda bizi, euskara eroso ikasten. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. 2 asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Horrez gain, barnetegi ibiltaria bizikletaz. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitza.aek.eus webgunean. Datorren ikasturterako aurre matrikula ere zabalik dago. Portutik sukaldera, ongi erreta platerera. Freskoa bai anisakizez, freskoa bai anisakizez. Arraina segurtasunez gozatu. Informazio gehiago freskoabaianisakizez.eusen. Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria. Freskoa bai anisakizez. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria.
Goizeko 9:07 hemen jarraitzen dugu naiz irratiko informazioaren arian analisi mailaren tenorean eta aipatuko dugu Lasarte Oriako batzoki berriaren irekiera baliatu duela Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko presidenteak EH Bilduren aurka egiteko PP kritikatzeko eta PSOEren bueltan agertu diren ustelkeria salaketa berrien aurrean Pedro Sánchezen azalpenengan konfiantzarik ez duela esateko hauteskundeak deitzeko berrestearekin bat. Larun bat honetan Bilbon izan den Miguel Tellado Alderdi Popularreko idazkari nagusiari zuzendu zaio Esteban, esateko ez dutela irainik edo erasorik onartuko Voxekin partekatzen duen alderdi baten aldetik. Gutaz berba eitera bakarrik etorri direla. Eta irainak botatzera etorri direla. Eta biliko direla bai, hombre, erresponsabilidadea eskatzen eta erresponsabilidadea eskatzen dauzkue honek Voxekin bat egiten dabena ultraeskuinari bidea zabaldu dautziena guri irainka behin eta barriro hori impresentablea da. Eta bete-betean asmatu du egia esan Estebanek. No vale de nada poner mala cara y cara de disgusto cuando todo lo que está pasando es por culpa tuya. El PNV al final, mucho ruido y muy pocas nueces. EAJ egoeraren errudun eginez jeltzaleak erasotzera eta aldi berean zentsura mozio baten euren botoak eskatzera ausartu baita Tellado. Pasaden astean Iban Redondo aholkulariak ere esan zuen ez zuela Aitor Esteban ulertzen. Jakin nahiko nuke, zuen ustetan, ea zein den Estebanek aplikatu nahi duen estrategia egoera honekiko hauteskundeak eskatzen ditu, baina zentsura mozio ukatzen du, hauteskundei dagokion iragarpena, gaur bertan ere abezeko azalean ikusi daitekena da, Voxek eta PPek gehiengoa izango dutela, ez dakit. Zer nahi du Aitor Estebanek? Ekine, zuk zer diozu? Oso galdera ona, ez da? Haien berak erantzun beharko luke. Baina ez du etorri nahi, naiz irratira. Ez du etorri nahi? Berre, ez dakit. Lehen aipatutakoei berriz ere pixka bat helduaz, eta Garbinek ere egurra pixka bat eman dit, beretz etorrela bat, Asironen adibideare ekarri du, eta bar, ez da, uste dute antzerako posizioan gaudela edozein kasutan estetika politikoari asko erreparatzen dionik, eta zentzurretan aipatzen duen, ez? Zuk noski egin dezakezula legez, legegintzaldi batean, ordezkari nagusia aldatu, eta formula ezberdinak badaude, zentsura mozioa daudenean edozein kasutan, eta Asironen adibidea aipatu duzu Garbine, hor edozein kasutan alderdiek bat egindako maniobra politikoa da, beraz, hori ere, zilegi izan daiteke nik aipatu duana da, niri behintzat personalki ez dudala gogoko alako jokaldietan aritzea. Uste dute garbiago jokatu behar dela eta hauteskundeak horretarako daudela. Eta hauteskundeetan, eta kaso Ipar Euskal Herrian hori hobe eramaten da praktikara zentzu horretan behintzat, zehazki oso personalizatuta doaz karguak eta uste dut ez dela bakarrik alderdien baitako kontu bat, baizik eta kaso honetan alkatean norden, eta zuk aldaketarik aurreikusten baldin baduzu legintzaldi erdian, ez dela joko garbian nire ikuspegitik. Eta momentu honetan Aitor Estebanek aipatzen diguzunez plato honetara ez badu etorri nahi, egia da egiten dituen adierazpenei begira eta titular solte horiei nolabaiteko logika bat eman bartzaiela, ez? Aipatzen genuen joan den astean esate baterako oso deigarri zaidala zentzu horretan zenola baliatzen ari den, uste dute zoritxarretik, hiritarrontzako, edabide publiko duguna, esate baterako nola baliatzen ari den ere egin batean, ez dakit nork, zehazki zein helbururekin, baina ohituta gauzkate, nolabait Eusko Alderdi Jeltzaleak markatzen duen titular horri begira jartzeko, ez? Eta kasu honetan oso deigarri zait baita ere, nola duen halako etxaitasuna Euskal Herria Bildurekin orain, ezta? Zeia da, eta aipatzen zen duten kronikan, ezta? Euskal Herria Bilduren nolabait kritika zorrotza edo aurkari bezala aurkezten, eta Alderdi Popularrarekin eta Alderdi Sozialistarekin halako joko berezi bat. Deigarri zaitze, Alderdi Sozialistarekin gobernatzen du Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskal Herrian, hori batetik, eta bestetik Madrilegonko egoera ezegonkor hori hain ezegonkor da, jakinda Alderdi Popularra eta Vox badatu zela
ataka hori probesten. Ez dakit nize puntutaraino dagoen alde batetik izan dezagun demokraziaren aspektu teknikoa eta bestetik demokrazia beraren filosofia, ezta? Alegia, kasu honetan, ustezko demokrazia honetan, ustezko diot, zalantza sortzen zaidalako momentu batzutan, Alderdi Popularra eta Vox datozen mezuarekin eta datozen asmoekin ez dakitelako ze puntutaraino deshumanizatu dezaketen gizartea. Horrek asko kezkatzen hau, eta horregatik diot ustezko demokrazia hau ze arrisku handi baten aurrean egon gaitezke. Garbi dagoena da, Eusko Alderdi Jeltzaleak alako joko bikoitz bat mantentzen baldin badu, ez edala niri behintzat argi geratzen, ea prest dauden fasismoari nolabait marra gorria jartzeko, eta behar denarekin batzeko, edota erdibide baterako prestote dauden. Niri ez eta argi geratzen egiten dituen adierazpen horiekin. Eta horrekin batera, uste dut gobernatzera ohituta dagoen alderdi bat izanik, arriskuan, bere buru arriskuan ikusten badu, Eusko Alderdi Jeltzaleaz ari naiz, eta Euskal Herria Bildu oso parean baldin badauka eta ITB fokusek hori adierazi du, oso urduri jar daiteken alderdi bat dela, eta horrek eskatzen hau, ze urduritasunetik eta gobernua edo gobernantza esan dezagun nagusitasunak galtzeko kezkatik jokatzen ari den norbait, eta berriz nator, hori ez da demokraziaren espiritua. Uste dut beste bat dela, eta boterean egon daitezken aldaketak osasuntsuak izan daitezkela, eta boteretik kanpo ez egoteko dozertarako prest dagoen alderdi bat baldin bada Eusko Alderdi Jeltzalea kasu honetan Madrilen gerta daitekenaren aurrean ere halako joko bikoitz bat erakutsita, bakezkarako uste dut arrazoiak ez direla falta. Eta nik entzungo nuke, azalpen sakonagoa, eta benetan Eusko Alderdi Jeltzaleak zer proposatzen dion, kasu honetan Euskal Gizarteari aurrean daukaguna ikusita, ez? Eta epaitegietako kontuak ere aipatu dituzue, eta Garbinek aipatu du, eta horrek atentzio ditu dit, uste dut, herri akusazio ditzen zaio, uste dut, nolabait akusazio publikoa ez dena, nolabait abarkatu dezaken zona dela, fundazioek ere jokatzen dutela hemen paper garrantzitsu bat, eta hau Garbineri galdetzen diote. Nere kezka bada, eta ez dakit, iruditzen zait, normalki, alako joko politikoan baldintzatzeko gaitasun handia duten auzi batzuk, justuki bultzatuak direla nolabait esaterren eskuinetik datozen, edota eskuinak agintean Alderdi Popularra kasu ondo hornitu eta esan dezagun diruz akaso oso lagundu dituen fundazio batzuk direla. Hau da, euren kabuz bizitzeko gaitasunik ez dutenak eta funts publikoetatik asko edaten eta jaten duten fundazioak direla. Eta uste dut horretan Euskal Jendarteko mugimendu, alderdi, hainbat auzi eta makrosumario hainbat ere izan dira urteotan, hamarkada hauetan, eta askotan topo egin dugu halako fundazioekin. Eta kezkatzen hau, ni behintzat ez ditu alako ikusten joko demokratikoaren parte besterik gabe ulertzen dut, aipatzen dezunean herri akusazioak egoteko aukera behar duela, eta horrek gainera ezakit joko demokratikoa elikatzen duela, baina badu alde ilun hau, eta uste dut zoritxarrez bestelako auzibide izan barzutenak, edo Euskal Herrian bertan epaitu zitezken auziak izan barzutenak, Madrilen auzitegi, ezoiko auzitegi eta auzitegi berezietan egin diren epaiketa askotan tartean euskaldunak egon garenean, uste dut alako manos limpias bezalaxe egondu direla, nolabait segurtasun indarrekin, alako adiskidetasuna izan dutenak, edo erakutsi dutenak, Espainiar zale izan direnak, eta bat ere Euskaldun zale izan ez diren fundazioak izan direla horretan aritu direnak. Eta justuki berriz topo egiten dugu, nez eta Iñaki Urdangarinen kasura aipatu duzun, iruditzen zait beti oso norabide konkretu batean dijoazen auziak direla sustatu nahi dituztenak, ez? Ez dakit fiskala kasu honetan zergatik ez duen fitxa mugitu, niri behintzat, nire bizitza personalean gertatu izan zait fiskalak ez fitxa mugitzea, akaso nahikoa froga ez dagoela, eta kasuak ez duela nahiko oinarririk ebatzita, ezta? Eta aldiz, kasu honetan,
auzibide hauetan aurrera egiteko hornituta dauden, ze edozeinek ere ezin du aurrera egin. Nik eta ezakit nire auzoko elkarteak ezin dugu honetan sartu, ezta? Behar duzu entitate bat, eta behar dituzu baliabide ekonomiko batzuk ere honetara joateko, ez? Orduan, kezka sortzen zait, ea eskuinarekin oso lotuta dauden fundazio hauek diru publikoz hornituta daudenak izatea batzuetan eta momentu oso konkretuak hautatuta, azkenean politikoki ala baldintzatzeko gaitasuna izan dezaketenak, ez? Eta uste dut hori badela nolabait kezka konpartitu bat eta bere analisi propio eta ikerketa propio eskatzen duena. Bueno, Garbine, zer diozu batetikan hori? Eremu judizialaz Garbinek esandakoa eta bestetikan Aitor Estebani buruzko galdera. Bai, bueno, herri salaketari buruz egia da erabiltzen dela edo erabil daitekeela, ez dakit, ekinek azaltzen duen moduan, eta batzutan, une politiko batzutan, horrelako fundazioak, horrelako taldeek bultzatzen dituztela edo jartzen dituztela herri salaketak edo herri akusazioak hainbat gaitan, ezta? Eta hainbat normalen ordezkari politikoen aurka. Nik alere hau, nahi zilegia iruditzen zait, beste gauza bat da salaketa faltsua izatea, horrelakorik ez dugu ezagutu oraindik, eta bestetik, beti dago epaile bat, eta epaile horren auzitegi bat, hori dana aztertzen, hori dana miatzen, eta denon eskubideak baita ere ikertuenak edo salatuen eskubideak bermatzeko. Hori beti dago, berdin zait manos limpias, manos zikinas, o zeinek jartzen duen, zeinek jartzen duen salaketa bat, ezta? Beti egongo da epaile bat, begiratuko duena, aztertuko duena, ea salaketa horrek zantzurik badaukan, zentzurik eta zantzuak badauzkan, eta, esaten dut, horren gainetik beste auzitegi bat, non beste 3 magistratuk dena kontrolatuko duten. Beraz, alde horretatikan, herri salaketa ondo kontrolatuta dago. Hemen ere, herri salaketa, herri akusazioak egon dira, talde ekologistek egin dituzte, eta oso ondo iruditzen zait, hainbat delituren aurka egiteko, delitu ingurugiroaren aurkako delituak eta salatzeko, gure udalek torturan kasutan, hainbat kasutan udalak aurkeztu dituzte herri salaketak eta bar. Beraz, nahi zilegia iruditzen zait, eta nik ez nuke murriztuko. Bestalde zuk ekin eta arrazoi guztiakin esatezue, fundazio horiek horietako batzuk behintzat daukatela babes zuzena edo zeharka baino lotura bat alderdi politikoekin, lotura politikoa eta baita ere lotura ekonomikoa nolabait esateko, ezta? Baina lotura hori ez da behar, alderdi politikoek zuzenen jarri dizakete herri salaketak, herri akusazioa. Izan daitezke salatzaile publikoak, ezta? Publikoak, popularrak barkatu. Izan daitezke, eta hori ikusi dugu adibidez, Ayusoren bikotearen kasuan, ezta? Vox alderdia eta alderdi popularra egin daute herri salaketa. Izan dira salatzaile popularrak. Beraz, lotura hori ez da behar zuzenen egin dezakete. Garbiñek galdera bat, edozein kasutan, hori hala izanik, ez zaizu, deigarria egiten esate baterako, ez dakit, ari naiz egunotako impresioak planteatzen. Zapaterorena, ez? Zantzurik egongo ote da, baina egia da ze momentutan egiten duten, ez? Auzibidea ze momentutan zabaltzen den, eta naiz eta gero ez izan hasiera batean planteatutakoa ikerketa bera, eta mediatikoki hartzen duen indarra azkenan bola bat da, ezta? Eta horrek zuzenan baldintzatzen du politikokin, naiz eta ondorioa izan, ikerketan edo abia puntuan etorretako auzibide honek, ez dala izan, baina burutu da. Horretara ni joan, eta deigarria egiten zaidala esate baterako zergatik Zapatero eta zergatik orain, ez da? Ze egia da, Alderdi Popularraren multisumario horiek hor segitzen dutela, baina ez dakate alako ezakit baldintzapen bat, eta gero deigarria egiten zait. Alderdi Sozialistak izan ditu hainbat presidente, eta Zapatero da orain
nolabait jomuan jartzen dena, eta ez dakit, Felipe González bat, guztizat, ezta? Edo zein presidente. Deigarri egiten zait, naiz eta alako auzibideak irekitzeko demokraziak bide horiek zabalik izan eta berez ala izan barko luketen, nola argitu daiteken, ea baten batek motivazio politikoz eta lawfare estiloko zerbait buruan duela, abiatu ote duen ala ez, ze kaltea berdin-berdin burutzen duzu. Barkatu, gauza asko daude, batetik, zergatik orain Zapateroren auzibidea zabaltzen den, ez daki zergatik orain, baina seguro nago, eta autoa irakurrita, orain dela gutxi, abenduan edo hasi zirela, iritsi zirela Audientzia Nazionalera, Audientzia Nazionalean dago, auzitegi, bai, Audientzia Nazionalera iritsi zirela, Suizatik, Frantziatik eta Estatu Batuetatik hainbat datu Zapatero implikatzen zutenak. Hau ez da hasi herri salaketa baten ondorioz, hau ez da horrela hasi da beste modu batean. Etorri zirelako Suizatik, Frantziatik eta Estatu Batuetatik datuak eta galderak. Bigarren, zergatik beste, bigarren ez dakite ordena, zergatik ez Zea González edo Aznar, ez da, beste edo Rajoy bere kasuan, ez dakite, Rajoy itzuli da bere registrora, bere lanera, beraz, baina zergatik ez González edo Aznar, ez dakit zergatik ez, gauza bat bakarrik esango dut, komisionista izatea, lobista izatea, horrek ez du esan nahi, delituk egin behar dituzunik. Eta kasuan ez zaio leporatzen Zapaterori, momentuz, ez zaio leporatzen Zapaterori zera komisionista izan dela edo lobista izan dela, baizik eta itxuraz, momentuz, oso hasierako une batean gaude, eta leporatze zaiona da, hain zuzen ere, delitu batzuk egin ditula. Beraz, ez da berdina, ez daki Felipe Gonzálezek delituk egin ditun, baino orain arte inorrek ez du salatu. Eta inorrek ez du hori ikertu. Beraz, momentuz ez dago, esan nahi dut hor, ez dago tratu desberdinik. Eta zer gehiago galdetu diazuz, ez dakit, eta ea baldintzatzen duen, noski baldintzatzen duela bizitza politikoa, noski, baina hori aspalditik gertatzen ari da, begira, Valentziako erkidegoan zer gertatu zen, Campsekin, Rita Barberarekin, eta ea baldintzatu zuen, noski, Campsek utzi behar izan zuen, ez da? Eta ez da zigortua izan, esan nahi dut horrela dira gauzak. Suerte txarra da, bai, suerte txarra behar bada, batzuk utzi behar izaten dute, dimititu behar izaten dute, edo ja alderdiak ez ditu zera bultzatzen beste kargu baterako, eta gero, errugabetzat jotzen dira. Baina hori da, politikak hori dauka honeako, eta txarrerako. Eta EAJ-ari, ez dakit zer nahi duen, ez da EAJ-ak, nik uste dute EAJ-ak eta beste batzuk ere bai, ez bakarrik EAJ-ak, nahiko luketena da gauzak esaten duanean esan nahi dut egoera politikoa bere horretan konpontzea, bakarrik konpontzea, edo ez dakit aita santuak datorren astean konpontzea, Madrilen ez da, eta beraiek ezer egin gabe. Nik ez nuke ezer egin nahi, ez nuke pausorik eman nahi, baina eskatzen diot ez dakin hori, providentziari egoera hau konpontzea. Nik uste dut, auskalo zer egiten duten gero, auskalo zer egiten duten gero zen eta Rajoykin, hain dela, hain zuzen ere, 8 urte, ez da, 2018an, egun hauetan gaina, gaur izan dira, uste dut, 8 urte zentsura mozioa aurrera egin zuela, eta Rajoyri aprobatu zizkioten aurrekontuak, eta handik egun batzutara ezagutu zanean Gürtel aferari buruzko epaia, orduan zentsura mozioa apoiatu zuten. Azken momentura arte zalantzan egon zirela, gogoratzen badugu, ezta? Eta horrela izan zen. Baina nik uste dut momentu honetan EAJ ez dela ausartzen gobernua erortzen uzten eta are gutxiago gobernua zuzenean botatzen zergatik.
beraiek jakingo dute. Diskurso erreza da, esaten ari direna, egiten ari direna, eta da, Voxekin ezer, baina nik uste dut Voxekin ez dela zergatikan ezer egin behar, Vox aparte mantendu daiteke guztiz, eta uztargarria da gobernuari inolako babesik ez ematea. Hori nahi badute, nik ez dut esaten hori egin behar danik, baina beraiek hori esaten badute legegintzaldia amaitutzat ematen badute da, gobernu honek ez daukalaia babesik, eta batez ere beraien babesa, EJ-ren babesa ez daukalako, utzi babesa emateari, eta horrek ez dauka zerikusirik Voxekin. Eta bestetik, hauteskundeak izango dira, lehenago eta beranduago, esan nahi dut, datorren urtean, 27an, asko jota uztailean edo, hauteskundeak gertatuko dira, eta ez dakit Voxek zer egingo duen, Alderdi Popularrak zer egingo duen, baino behar bada, eta gauzak ez badira lehenago zuzentzen, behar bada, erreza izango da, Voxek eta Alderdi Popularrak batera gehiengo absolutoa lortza. Eta horretarako, ez Junts, ez RZek, ez Bilduk, ez EAJak, inorrek ez du hitzik esan nahi dut, hitzik esateko aukerarik izango. Hain zuzen ere gehiengo absolutoa erraza lortuko dutelako. Beraz, beraiek ikusiko dute. Zer dagoen oinarrian niretzat? Zer dagoen oinarrian EAJaren zera bai eta ez honetan? Nik uste dagoela, noski gobernatzen ari direla Gasteizen, ez da? Gure erkidego autonoman gobernatzen ari direla koalizioan, Alderdi Sozialistarekin, eta auskalo zer gertatuko litzatekeen, EAJak gobernuari babesak, Espainiako gobernuari babesa zuzenean eta bere osotasunean babesak enduko balio, edo zuzenean, adibidez, zentsura mozio bat apoiatzeko prest egongo balitz Sánchezen aurka. Zer gertatuko litzateke hemen? Inorrek ez daki. Inorrek ez daki, baina nik uste dut susmoa badagoela, eta adibidez Bilduren rola, Bilduren papera ere Sánchezekiko, Sánchez gobernuarekiko, oso prudentea izaten ari da, nik uste dela prudentena, behar bada izango da momentu honetan arko parlamentarioan babes gehiena ematen ari zaiona Sánchezen gobernuari, eta horreken nik uste du bere momentuan saria izan dezake. Horreke saria izan dezake. Beraz, hemen jokoa oraindikan zabalik dago, tableroa zabalik dago, eta auskalo zer gertatzen den, baina nik uste dut norberak ze fitxak dauzkan badakiela, EAJ noski, EAJak badaki ze fitxak dauzkan, eta zer jarri dezaken arriskuan, eta zer ez. Goizeko 9:30 iaia, zalantza izpiri gabe, esan behar dago, une aski esanguratsuan gaudela, zentzu politikoari dagokionez, epe ertain, labur eta luzera, erabakiak hartzeko unea, akaso, baino badago ere zer esana gaurkotasunari dagokionez eta nazioarteari begira bereziki Palestina dugu aipagai. Palestina min eta mintzagai goiburupean 2026 urteko bixi-bixi elkartearen Gora Herriak ekimenaren herrialde gonbidatua Palestina da. Maiatzaren 28an hasi ziren ekimenak eta ekainaren 13ra bitarte iraungo du aurtengo ekitaldia. Gehiago jakin nahian, Xabier Alegria bixi-bixi elkarteko kidea dugu gurekin. Egunon? Egunon bai. Iraganden ostegunean hasi zineten Mikel Aramendi analistarekin sionismoari buruz hitz egiten, nolakoa izan da astapena? Astapena lehenengo eta bain arrakastatsua. Aurten ere egin genuen aurreko astean beste ekitalditxo bat, Noderland filmaren bidez, eta Fagoa de Baker ekintzaile palestinaren bidez, eta liburuen azoka moduko bat edo liburutegian eskintzen dugun aukera liburuak irakurtzeko, baina hitzaldietan, arrazoia duzu, ostegunean abiatu ginen, kultura terpean, Aldezarrean, Donibanen egiten dugun aretoa lepo betezan, eta hor desente sakondu genuen zen olako oinarri ideopolitikoetan egiten den Palestinaren ukazio, eta genozidioaren azken fase honek ze sostra izakon nahi ditun, bi elementu dan Mikel Aramendik asko azpimarratu zuena, sionismoa, zer den, eta antisemitismoaren
tresna, nola erabiltzen den, herri palestinarren aldeko edo zein urrats deslegitimizatzeko, indargabetzeko eta zuritzeko herri baten ukazioa, okupazioa eta txekizioa, ezta. Bortik abiatu ginen. Horrein zuzen, asteburuko albiste da, Israel Libanora heldu dela eta Beauforteko gaztelua hartu duela. Aramendiren azalpenekin ulergarriagoa izan da ekintza hau? Bai, berak oso ondo planteatzen zuen sionismoaren oinarri teokratikoan, askoz oinarri politikoagoa ematen zaiola 20. mendean guzti horri, eta kolonialismoaren, hain zuzen ere, desagertu ez den mekanismo zikal hori, berak Palestinaren arazoa, Europar arazo bezala aurkeztu zuen, hain zuzen ere, eta gero, Israel estatuaren konfigurazioa kolonial horren arabera, nola gorpuztu den, zonalde oso baten zuntxiketarako elementu gakoa, ezta? Eta nola, azken urte hauetan bereziki, hori ikusten ari garen, bai Libanon, bai Sirian ikusi duguna, bai hainbat gatazkatan. Baina hori urrengo itzaldietan sakonduko diren hildoak direnez, hori nolabait alilkatu zuen itzaldian azken galderetan. Bai, aipatuko dugu, eta aipatuko dugu ere bai, horre herri palestinarrak egunero eusten diola bizitzako erronkari, borrokari, erresistentziari, memoriari eta esperantzari, hause baiaztatu duzue, galdetzeko izango da ere, indar hauek nondik irteten diren? Hori izan zen hain zuzen ere, Bakerri No Derline filme horretan okupazioaren egunerokotasuna bizi agertzen duen bezala, ikusleen aldetik, 3-4 pertsonen aldetik gehien azmarratu zuten nondik ateratzen duen herri palestinarrak erresistentzia. Eta hor, bi funtsezko irizpideak dira. Bat, kulturan, sustraian, formakuntzan, hezkuntzan, herri bezala egiten duten ahalegin etengabean. Gazan bertan bombardaketen erdian hezkuntza prozesuak mantenduta eskolari gabe, molderi gabe, baina edozein modutan aurrak bilduz, aurrak babesten. Eta bigarrena, nola baita esateko, deserrotze prozesu horretan herri horrek egin duen autua dela, ez daukala beste norabiderik. Esterminio aukera bada, sionismo planteatzen. Ez du erdibiderik planteatzen. Ez dagoela prest jendarte israeldarra sionismoaren eraginez eta gidaritza politikoaren eraginez, ez dagoela prest partekatzeko ez demokrazia, estatu bakar batean, ez lurraldea, bi estatutan, eta azken batean irenste prozeso bat, esterminio prozeso baten aurrean, desagertze baten aurrean, herri horrek ez daukala besterik. Eustea eta okupazioaren, genozidioaren mekanismoak geldiarazteko Xabier, ez da oso ondo entzuten deiaren seinalea, posible bauzu gerturatu zaitezke leioren batera edo? Ongi entzuten gaituzu? Leio batera, bai. Hori da, mesedez. Orain hobe entzuten zaitugu. Orain hobeto? Bai, jarraitu mesedez. Bale. Eta orduan esaten nizuen, testimuro horretan, agertzen zela, resistentzia horre badaukala beste funtsezko elemento bat, ez? Esan dudana kulturarena eta hezkuntzaren rebera informazioarena bada, geroari begira inbertsio etengabean ari dela, eta bestea desagertze eraso bat dela. Sionismoak ez duela prestatu bere estatua, bere jendea, soluzio demokratikoetarako, ez estatu bakar batean, termino demokratikoan partekatzeko demokrazia, ez lurralde berean bi estatu eraikitzeko, eta orduan irenste prozesu horretan desagertzea da planteatzen dien irtenbide bakarra, eta orduan resistentziaren ariketa bizirauteko ezinbesteko elementoa da. Aldarrikatu duzu ere denok badugula ekarpena egiterik eta izango dituzue baitare genozidiari stop deiadarra izpide Ibon Meñika, Gernika Palestina Plataformako kidea eta baita BDZ-tako ordezkari bat edota Mahmoud al-Sharre
Bueno, zer nabarmenduko zenukeola Euskal Herritikan edo bakoitzak bizi den munduko txokotikan egin dezakeen gauza hoiei buruz? Lehenengo palestinarrak esaten digutena, ez? Hitz egin dezagun Palestinaz. Ez gaitezen isildu, kontatu, aldarrikatu, jakinarazi, ezta? Eta gu, pixkati, jardunaldi hauetan hori egin nahi nuen, ezagutu herri palestinarra, ezta? Eta ezagutza horretan ikusi zen olako sakontasunetik datorren herri baten arnasa eta zergatik herri hori bihurtu da jomuga eta bihurtu da kulturi imperialista askoren elementu zigortua, ezta? Eta bigarrena da, hainbat eta hainbat ekimen egin daitezkela txikitatik duela gutxi, asteburunetan bertan ez, Irunen kirol txapelketan hemen bueltan ere egin zena, Irunen egin dena, ez normalizatu genozidioaren zuritzea ariketa etengabe. Agerian utzi genozidioarekin kolaborazioa gure artean ere badagola. Agerian utzi, ziren horren kasuan, armagintzarako pausoak badaudela. Agerian utzi ere, sionismoak baditula hainbat beso eta hainbat konexio, inkluso gure instituzioetan, eta loioko argazkia etorriko zaigu. Eta gero, badagoela resistentziarako jarduera bat, kulturgintzatik asko egin daitekena, herrien arteko komunikaziotik, hori da, guk Mahmoud al-Sager idatzele palestinarra ekartzen dugunean. Berarekin adibidez, unibertsitatean egongo da lan saio bat, konexio saio bat, hainbat kulturegile eta hainbat unibertsitateko eragilerekin. Baina baita ere, Martin Nicolonen bidez ezagutuko dugu Palestina Action zer izan den Britania hundian. Ailegatu ziren goi mailako kontratu militar bat austera, erakunde terrorista ditu dute, izendatu dute hango gobernuak, eta hainbat militante 60 eguneko gozera ere kartzelan eginda. Badagoela zer eginik, flotillak erakutsi duen bezala, eta beti herri palestinarren esperantzaren aldamenean gure itxaropena eta gure karpena hori egon behar dola. Horre, baita ere, ekainaren 13an, azken eguna izango duzu, eta bertan mobilizazio zein ekitaldi nagusia izango da, nolakoak izango dira hauek? Lehenengo goizean erekin nahi dugu mobilizazio bat Palestinaren askatasuna, Palestinaren borrokaren aldeko elkartasun hori adierazteko, herriko plazatik Meipi aldera, bat Pasai Donibane ezagutzen duena, bere kale estu horretatik irudikatuz erresistentziarena, eta gero herri bazkari batean beti bezala ezagutza ere da beraien otorduak, beraien sukaldaritza, eta hori herri bazkarian palestinar bazkaria hongo da, gero urtero egiten dugu herriko dantza taldearekin ekitaldiaren parte bat, eta hor ere errefusiatu den jende palestinarra dantza ingo du, ona Euskal Herrira etorri berri direnak Gazatik iesi, eta gero Nur eta Ahmed eta beste eskaintza musikala ere egongo da, eta beti Palestina elementuak uztartuz, Euskal Herriko kantariekin, eta ekitaldi horretan ere, herri palestinarren ahotsa ere izango dugu, bai refusiatuen bidez, eta bai hemen lanean ari diren militanten bidez. Hori izango da, goizeko 12 tardietan mobilizazioa hasita, eta esan dezagun arratsaldeko 6-7 arte iraungo duen kultur ekitaldiarekin bukatuta. Akaso, galdera antzua dirudi, baino egin beharrekoa, muga bat ezartzekotan, muga hori nun dago? Muga zeri aipatuta barkatu? Israelen jarrerari. Jarrera eta jarrerari. Argi dago, sionismoak bere buruari mugari gabeko jarduera batean dago. Erreferente historikoetan eginda, behin nazismoak azken soluziotzat jo zuen desagertze eta txikizio industrial horren jendearena zu eta gazkamaretan, sionismoak gaur egun planteatu duen irten bide, horrela esan baditeke,
hori izango litzateke, ez? Azken soluzioarena nola desagertarazi herri bat bere lurretik, nola desagertarazi herri bat bere esperantzatik, bere memoriatik, eta horixe da, segurazki, beste hitzaldi batean daukagun gaia hori izango da, ez? Ze arraio gertatzen ari den urriko zazpiko horretatik ona, eta nola lehertu den mundu berri batean sartzen ari gara, eta nola palestinarekiko ekinbide sionistak erabat baldintzatzen duela herri honen oreka prozeso berri bat, demokrazia aukera berri bat, imperialismo fase honetatik modu ordenatu batean ateratzearen aukerak, hori dena nola baldintzatzen ari den, ezta? Eta hor, David Lazkano Iturburu, garako kazetari adibidez, berak idatzitako liburua, ez? El mundo de las guerras, eta zergatik palestinarrekiko, lehartzen ari da Libano, lehartzen ari da Iran, lehartzen ari da, hori bera, ulertzeko. Adi izango era jardunaldi osoaz, Xabier Alegria, bixi elkarteko kide, eskerrik asko gurean izategatik. Bale, mila esker zuei. Jo. Gutxi falta zaigu goizeko 10 laurden gutxi izan zen eta ondorio azkar aipatu behar dugu baita ere Iñaki Subijana bigarren aldiz hautatu dutela Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko presidente, aurre hartu dio Aner Uriarte magistratuari barne hauteskundetan. Beste 5 urtez, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusia zuzenduko du Subijanak, demokraziarako epaileen elkartearekin lerraturiko magistratuaren aurkaria Aner Uriarte izan da. Bigarren hau Bilboko epaile dekanoa eta magistratuaren elkarte profesional elkarte kontserbadoreko kidea da. Iñaki Subijana Auzitegi Autonomiko goreneko presidente aukeratu zuten lehen aldiz, 2021ko martxoan, hilabete batzuk lehenago erretiroa hartu zuen Juan Luis Ibarraren ordez. Joan aurretik Garbina galdera pare bat egin behar dizkizugu zuzenean, nolakoa da Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren presidentearen hautaketa eta Auzitegi Nagusiaren presidenteak Iñaki Subijanak nolako gaitasuna dauzka? Hautaketa da, aginte judizialen Kontseilu Nagusian, ez da, egiten da osoko bilkuran. Eta lortu behar dira, 21 bozatik lortu behar dira 11 edo 12 uste dut. Kasu honetan izan da uste dut aho batez, ezta? Kuestioa da, kasu honetan nik ez neukan inolako zalantzarik, Subijana izango zala izendatua berriz ere, batetik gaitasuna adierazi duelako, azken 5 urtetan, esan nahi dut gauzak oso ondo joan dira, auzitegian, egiturazko akatsak badaude, baina hori ez dago Subijanaren ez gobernu aretoaren esku, daude edo aginte judizialen Kontseilu Nagusiaren esku, edota baita ere Justizia Ministerioan, edota baita ere Eusko Jaurlaritzan. Beraz, nik uste dut adierazi duela eta oso argi bere gaitasuna horretarako, ez dut ukatzen Aner Uriarteke ondo egin zitekeenik, ez da, gaina Bilboko dekanoa eta gogora dezagun dekanoak direla, hain zuzen ere, kargu judizial bakarrak, hautatuak, baina demokratikoki esan nahi dut, ez dut esaten, egite judizialak izendatzea ez da demokratikoa baizik eta beste epaileek izendatuta, bozketa batean. Eta, ez dakit zer gehiago galdetu diazu, gaitasunik Subijanak, esan dut argi dago, badaukala gaitasuna horretarako, frogatuta zeukan, bere gaitasuna Donostiako, Gipuzkoako lurralde auzitegia presiditu zuenean, eta nik uste dut horrek eman ziola baita ere, presiditzeko auzitegi nagusia. Gero kontuan hartu behar da, sistema ez eta presidentearen figura garrantzitsua izan, gero dagoela gobernu areto bat, gobernu sala bat, ministro kontseilu bat bezala nolabait esateko, eta hor hartzen direla erabaki potoloenak, eta beraz oso zera konpartitua, parketekatua da nolabait boterea kasu honetan. Eta bestetik esan Auzitegi Nagusiko presidenteak ez daukala jarduera jurisdikzionala, bai, badauka, baino
parte hartzen duelako zibil eta penal aretoan edo salan edo taldean, baino zuzenean berak ez dauka, ezin du ezer batzi, ezin ditu aferak erabaki. Bera da kargo gubernatibo bat, hau da gobernatzeko auzitegi nagusiko, hau da erkidego autonomoko botere judiziala. Hori ere azpimarratu egin behar da. Eta gero bigarren galdera, agurtu horretikan, zure kasuan ere, releboa, zurea arlo soziala da, auzitegi nagusian, eta Benito Butronek ordezkatuko zaitu, hirugarren agintaldia, bukatzea zaudalako, ez da? Bai, nik bukatzen ari naiz hirugarren agintaldi hori, ja ezin da gehiago egin, eta gaur egun ezin da bi agintaldi baino gehiago egin, baina gu esan nahi dugu, eta ni bezalako harrapatu gintuen erreformak, zeukan xedapen transitorio bat, behin-behineko xedapena, nun utzi zitzagun beste hirugarren mandatoa agintaldia betetzen, eta bai, nik bukatzen dut eta ez dakit Benito Butron, nire lankidea, Juan Carlos Benito Butronek, noiz hartuko duen kargo, baina izango da asko jota hilabete bat barru edo horrelako zerbait hori asko jota. Beraz, bai, ja bukatzen zait, eta jarraituko dut, noski, lanean, nire lan arloko sala edo areto horretan, magistratu gisa, normal, eta ez dut eukiko, barkatu, jarduera gubernatiborik. Baina jurisdikzio eta epaiak jartzen berdin jarraituko dit eta nire salako kidea izaten. Eske nunbait irakurri dut jubilatu egiten naizela, ez dakit bat gogoa daukaten eta edo nundik atera duten, bai, Noticias de Gipuzkoan adibidez. Irakurri nuen, jubilatzen nintzela, ez naiz jubilatzen. Onerako edo txarrerako, ni ez naiz jubilatzen. Ondo. Hori argituak gelditu da. Barkatu. Lasai Garbine, eta ja tenorea baduguzu agurtzeko. Eskerrik asko gurean izateatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, plazer bat beti zuekin, eta batez ere esan nahi dut berarekin, eztabaidatzen dudalako ekinarekin, musu potolo bat. Berdin, bueltan, Garbine, besarkada bat. Oso ondo. Garbine agurtuta, baditut ere bai galdera pare bat zuretzako. Gustora aritzen gara, Ekine, bai. Ezakit, bidali nizuen, atzoko Diario Baskoko bertso digital hartu baldin bazen baten batek, eta YouTubeen ari baldin bada begira, gure analizi maila ikusiko du, eskutan argazki bat daukadala. Eta ikusten da, neska txiki bat, asko jota izango duna, metrora helduko da, baina nia 2 metroko metraileta majo batekin eskutan, zergaitik, Loiolan ateirekin jardunaldi izan zelako atzokoan. Eta hemen ikusten da, Dora la tiradora deitu diodan, hau, eta ezakit, galdetu nahi nizuen, ea argazki honengatikan ez ote den izan behar ardura pixkat ikusten da, bai, zigilatua dagola arma hori, baina ez dakit, estatu batu eta nola tiro kontu eta lako eta hitz egiten jartzen garenean, segituen jartzen gara sentsible eta larri, baina hemen Donostian, 0 kilometroan, militarrek aurrei armak utzi dizkietela. Hori da argazkian ikusten dela. Diario Baskoko lerroburuak dio, los cuarteles de Loyola abren sus puertas a la ciudadanía. Eta nik uste dut askoz titular egokiagoa litzatekela, los cuarteles de Loyola abren sus puertas para que los militares españoles se vayan y no vuelvan jamás. Baina ez da, gainera Diario Baskok ez zuen horrela titulatuko. Edozein kasutan, egia da, segurtasun indar Espainiarrek beharra badutela, alako sozializazio bat, eta aurpegi garbiketa bat, eta zoritxarrez, alako kontuak egiten dira. Nik egia esan da, ez dakit, alako ekimenak, humorez ari gara hartzen, baina alako adina duen neskato bat, bera, baina handiagoa den arma bat, egia esan da, alakoetan argiz, pegi ari zara jendea Diario Baskora gidatzen, klikak ematera bere ingoegunean, baina egia da, gainera jartzen du, una niña prueba una de las potentes armas del cuartel. Zan nahi dut, hau ez da
jostailuzko urpistola bat. Gehiago animatuko dut. Ez da jostailuzko urpistola bat, pixka bat ezagi joko bat eginaz, ez benetako arma, izugarrizko arma luzea da. Gehiago animatzeko, giltza, albisteak kargatu eta giltza hartzen den segundo horretako kaptura bat egin dut, eta hemen irakurri etekena da. Esaldia da, zoragarria, Niños sin mayores han podido agarrar con sus manos potentes fusiles, poner el ojo en sus mirillas y apretar el gatillo. No disparar, como es lógico, ya que todas las armas están descargadas. Los más pequeños también se han subido en vehículos blindados y se han vestido con chalecos antibalas. Ez que, oso sensible jartzen gara estatu batuetan alako tiroketak izaten direlako, baina hemen alako gauza gertatzen da, eta venga, aurrera, ate irekiak, listo. Bai, hemen apunte gehiago egin daitezke gainera, ezta? Loiolako akuartelamenduan non dagoen kokatuta, esan nahi dut hori Donostialdeako eta Urumea bazterretako lur aberatsa, Paduraren parte toki ederra da, argazki historikoak erreparatuz gero, izugarrizko ingurua da, ezta? Eta basakeria estetikoa ere bada, ze hortik oinez edo eta bizikletan pasatzen naizen bakoitzean, naiz eta bertara esartu eta alako tiro praktikak egiteko zorterik ez dudan izan, baina akaso planteatu genezake, ezta? Auzo elkarteak eta bizilagun elkarteak eta guazen Donostiar guztiak tiro praktikak egitera Loiolako akuartelamendura. Noizbait akaso behar izango dugulako, zeinek daki, ezta? Mundu mailako egoera ikusita. Eta aurretik aipatzen nuen, ezta? Zenolako ibilgailuak ikusten diren, esan nahi dut, nahiko atentatu estetikoa da, inguru paregabe horretan alako armamentistika hainbiztara izatea, ez? Ibilgailuak ere ikusgarriak dira eta ez tiro praktika bakarrik. Hau edozein kasutan, ze ia da nik ez daukadala ohitura handirik Diario Baskon sartzekoa, antolatzailea zein da pegi kontu guztionena, sustatzailea? Tercio Sicilia, Tercio Sicilia, Donostian dauden militarrak izango dira, eta noski aitzakia dena da, asteburuan izan zela, indar armatuen eguna, eta horrekin ere akaso lotu genezake, sare sozialetan ere bolo-bolo izan diren irudi hoiek, erori dela Espainiako bandera horri gotzen ari zirenean, Feliperen muturrokerra, baino, gero, esaten dute, akats handia egintzela, ze Felipe agindu omen zuen, Guardia Reala hor jartzea parez pare, eta noski, soldadu, desfilatzen zijoazten soldaduentzat dirudienez, Felipek derrigortu zituen akats bat egitera, ze albo batean zegoen Espainiako bandera, bestean erregia, eta dirudienez kasu horretan Espainiar bandera agurtu behar zuten, eta ez Felipe egin zuten moduan, orduan hor arazoak ere. Espainiak askorako ematen du, horretan ez dago zalantzarik, eta protokolo kontuetan ere zer esanik ez? Itzin izan dugu kopako finalean ere zergatik zeuden, ez? Alderdi Popularreko guztiak, eta zen nola antolatzen duten kontua guztia da Sánchezek, era batera bestera izkin egiten diola, alako ekitaldietan nolabait parte hartzeari ere, batetik, jazarpena sufritzeko arrisko ere baduelako, eta hori deigarria da, nola lehen ministroak uko egiten dion estatu buruarekin batera palkoa konpartitzeari, ez dagoelako behar bezain babestuta. Hori ere, bada aintzat hartzeko zerbait, eta horrekin batera, zenolako kultua, ez? Armadari, ejertzituari, eta gogora ekarriko beraz, banderarekin gertatutako xeleberkeri hau, azken batean, estatu burua borboia dela, monarkia batean gaudela aztueke, eta gainera armadako buru nagusi, beraz. Loiolako akuartelamenduetako tiro praktika hauek ere, esan genezake, erantzunkizuna Felipe Borboikoak daukala, kasu honetan, ez? En fin, ezagit, badira albiste frikiak, baina zoritxarrez zer pentsatu eta kezkarako tarteren ematen dutenak, ez? Eta pixka bat garbinerekin eztabaidan edo aritu garen honetan, eta banator pixka bat bueltara, ez? Bukatzen ari garen honetan esaten duzu. Joño, estatu honetan armadak alako pisua baldin badu, estatu burua armadako buru izan da, monarkia parlamentario batean egonda, segurtasun indarrek ikusita zenolako indarra daukaten, eta lehen egia da,
gure arteko nolabait, iritzi turkaketa honetan ere, segi genezaken, pixka basakontzen. Segia da, fundazio hainbat egon daitezkela, lehen aipatu duana, armadaren oso lagun direnak, segurtasun indaren oso lagun direnak, eta ez dira izango Alderdi Popularra, ez da izango Guardia Zibila bera fundazio gisa aurkeztuko dena auzibideak zabaltzera, baina badaude modu oso ezberdinak halako gauzak egiteko, eta beraz, ikerketen kontzeptu horren baitan, asmo politikoak auzitegietan sartu eta politikoki baldintzatzeko erreztasunagon badago eta hori munduan zehar beste herrialdetan ikusten ari gara, Orduan nik uste dut konplejo gutxirekin hitz egin genezakela Espainiar estatuan zer gertatzen ari den eta ze puntutan gauzkaten eta ea abia puntuan segurtasun indarrek eta armadak berak ere zenolako interesa izan dezaketen, Azken batean, errepublikazaleak gobernuan indartsu egitea, ez datorkielako berez akaso, hain ongi, bestelako sistema batean antolatuta eta errotuta baldin badaude, Orduan nik uste dut hemen badagoela, alako zibilizazio krisi bat, Ea behingoz, benetan, demokraziaro hori esar dezaken Espainiak ustelkeria kasuak egongo dira, eta sestrak beti daude, gizartea ez da purua, hau ez dakit batzutan erlijioak eramaten gaitualako zera puntu batera, non eta horretan erru handian nik uste dut katoliko apostolikoek erru handia dutela, akatsa egin, baina gero nolabait errezu batzuk egin, eta pixka bat fustigatu, eta lasai zerura joateko aukera izango duzu, Aldiz, protestantek ez, egiten duzun guzti hori asumitu, eta hobe berbezala lan egin, eta bestera batera jokatzea, gerora etorkizuna bermatu nahi baldin baduzu, edo behintzat ez infernu bat, Orduan, kaso honetan, ez dago ezer pururik, gizarte ez da purua, gauzak ez dira garbi, ez da gris tonalidade askoren baitan jokatzen ibiltzen gara, eta beraz, politika gintzan bapatean orain, alako ezakit garbitze behar hori, eta ondo aipatu du garbinek, manos limpias, eske izenak asko esaten du, ez da? Manos sucias, ere esan du. Bai. Manos zikinas esan du. Manos zikinas esan du, baina horren guztian eratzean zer dagoen, ez gaitezen engaina, ondotxo dakigu, nola antolatzen den estatua bera, estatua aparatuek zen olako indarra daukaten, eta auzitegietan egia da Garbineren aretoa eta erkideoaren baitako antolaketan, pentsatzen dut eta pentsatu nahi dut gauzak ondo egiten dituztela eta alik eta ondoen aldiz Espainiako auzitegi sistema zoritxarrez ondotxo ezagutzen dugu, salbuespen auzitegi asko dago, eta gero auzitegien osagerak ere nola hautatzen diren gehien bat Alderdi Popularra eta Alderdi Sozialistaren artean, eta zoritxarrez Alderdi Popularrak ere badirudi hauteskunde horietan edo behintzat kudeaketa horietan beti irabazi egiten duela, Orduan, garai berezia da, eta tira, kezkarako punturik ez da falta. Hemetxen utziko dugu gure gaurko meza santua, eskerrik asko. Urrengo zuzenekoak aso loiolakoak hartu lamentutatek egitetzako ez, urrengo. Zergaitik ez, laizte rutxi geldituka beraz orduan sartuko bera. Hori da. Eskerrik asko ekina nahi duzun arte. Onda izan. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hauts mezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Goizeko 10 dira Kataluniako gobernuak ikastetxetan agenteak sartzeko iragarpenaren bueltan sorturiko eztabaida ostean, 80ko hamarkadaren amaieratik polizia autonomikoa hainbat kolektibo sozialetan infiltratu dela baieztatzen duen txostenak irten dira argitara. Lander Martínez, egunon? Egunon, Pellet, egunon, entzuleok. Maiatzak 6 asteazkena, Bartzelonako Pau Claris Institutua azken aste hauetan Katalunian egiten ari diren irakasleen grebak prestatzeko batzarra egiten ari diren bitartean bi emakumeren gaineko susmoak geroz eta
eta gehiago dira. Ez daramate protesten elastiko horia eta zein ikastetxeetatik datozen galdetzean Santa Coloma de Gramaneteko Riera Alta eskola aipatzen dute. Horrek harridura sortzen du, inork ez ditu ezagutzen eta haiek ere ez dira gai hori egiaztatzeko. Eskuadra Mosoen agenteak dira. Poliziaren eskuartzaren ondorio zilaren 13an Nuria Parlon barne kontseilaria parlamentuan agertu zen gertatutakoari buruzko azalpenak emateko, baina eragindako sindikatuei barkamena eskatzeaz gain poliziaren jarduna akats gisa kalifikatu zuen eta horren berri ez duela ziurtatu zuen. Josep Luis Trapero poliziaren zuzendari nagusiak ere antzeko azalpenak eman zituen bere agerraldian. Ez da eskasu isolatua ez, joera berri bat ere ez, Direkta aldizkariak argitaratutako ikerketa batek agerian utzi du 80ko hamarkadaren amaieratik Mosoak hainbat erakunde sozialetan infiltratu direla. Bitxia bada ere, errebelazio horiek bat datoz La Sombra del Estado liburuaren argitalpenarekin. Deskontrol argitaletxeak argitaratutako saiakera batean Roses Negres kolektiboak 10 polizia espioitza kasu bildu ditu 2022tik gaur arte Kataluniako ekintzaile eta gune kontrahegemonikoei eragin dietenak. Espainiar estatuko poliziaren infiltrazioak ezagunak baziren ere, orain Kataluniako Mosoi eragiten dietenak ere atera dira. Polizia autonomikoaren txostenen arabera 2003an kokatzen dira lehen kasuak eta 2012tik aurrera masiboki areagotu ziren jarduteko modu horiek. Eta gurera itzuliz, behin-behineko aterpe moduan erabiltzen zituzten zenbait espazioren lagapen amaitu ondoren Gasteizko Salburuan maliar talde handi baten egoera okertu eginda. Salburuko harrera sareak erakundeen utzikeria salatu du eta gauzak okertzen joango direla ohartarazi du ezer egin ezean. Malitik Gasteizera etorri eta duela urtebetetik etxepe batzuetan lo egiten zuten pertsonek kontzentrazioan euren bizipenak kontatu dituzte. Auzotarren elkartasunari esker lo egin ahal izan dute bertan, baina erantzukizuna ez dela auzotar horiena uste dute. Egoera horren ondoren sortu zen Salburuko harrera sarea maliar hauei laguntzeko asmoz. Pertsona hauen egoeraren kronifikazioa salatu eta bizi baldintzak politika publikoen gabezien ondorio direla ohartarazi du sareak. Elkartasunari esker azken 5 hilabeteetan bizilagunek bertan lo egiten utzi diete etxepeetan eta inguruko parrokietan ere. Kontua da, bi parrokietan lo egiteko lekurik ez dutela izango aurrerantzean neguko denboraldia amaitu berritan. Auzo elkartea da lo egiteko leku bakarra eta ez dago denentzat lekurik. Horregatik Salburuako harrera sareak salatu du erakundeek egin behar zuketena egin dutela eurek. Eta aipatuko dugu ere, astelehen honetan hasiko dela ofizialki hondartza denboraldia Euskal Autonomia Erkidegoan. Lakuako gobernuak nabarmendu du bainatzeko eremuen 87tik uraren kalitate oso ona dutela. Bizkaiko 4 areatzetan ez bainatzea gomendatzen da. Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan bainatzeko egokiak diren 46 leku daude erregistratuta, 41 kostaldean eta beste 5 Uribarri Ganboako urtegian. Osasun sailaren arabera, ebaluazio sanitario berrienak agerian uzten du eremu horietako 40 uraren kalitatea bikaina edo oso ona dela. Hala ere, 4 hondartzetan ez da gutxieneko kalitate maila bermatu. Las Arenas Getxon, Toña Sukarrietan, Karraspio Txiki Mendexan eta Portu Txiki Zierbenan. Horietan gomendioa da ez zigeri egitekoa kalitate txarraren arrazoiak aztertzen diren bidartean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta albistegia bukatu aurretik informazio praktikoari erreparatuko diogu eta esango dugu ohiko autopilaketak bere horretan mantentzen direla Bilbon, Leioa, Barakaldo eta Galdakaoko sarreretan. Bestalde, eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzea lankidaren eskutik ezagutuko ditugu. Astelehen honetan eta ekainari hasiera emateko eguraldi atsegina nagusituko zaigu. Goizpartean lurraldearen ipar-ekialdean, bereziki Nafarroa ipar-partean eta Ipar Euskal Herrian hodei baxu ugari agertuko da, baina goizak aurrera ginala pixkanaka gutxitzera egingo dute eta eguerdi alderako lurralde osoan giro eguzkitsua nagusituko da, naiz eta zeruan goi hodei finak ugariak izango diren, eta arratsalde partean ere antzeko joera espero da, zeruan goi hodei finak ugariak izango dira, zeruari kolore zuixka emango diote, baina giro eguzkitsu eta ederra nagusituko da, eta naiz eta azken orduetan Kantauriar isurialdean hodei baxu batzuk agertuko diren, giro lasaiarekin emango diogu amaiera egunari. Haizeak goizan aldakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da eta lurraldearen hegoaldean bereziki Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan bolada zakar batzuk utziko ditu. Temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza leku desentetan freskoa izango da. Minimoak 8 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz gora egingo dute eta bereziki lurraldearen hegoaldean bero handi xamarra izango da berriro ere. Ipar partean oso neurri politiko temperaturak neurtuko dira, 20 eta 26 gradu bitartean errendituz, hego isurialdean aldiz, 26 eta 13 gradu bitartean errendituko dira.
temperatura maksimoetan freskonak, kostaldean neurtuko dira, baina bereziki Bizkaian, altuenak aldiz, Erriberan. Hauekin geldituko era, eskerrik asko Lander. Gero arte. Eta joan aurretik bigarren kafeako kideak agurtuko ditugu, egunon? Egunon. Beno, nolako kontuak aipatuko dituzu astelen honetan? Tira, Michelin izarren inguruan ariko gara, eta izar berdearen desagerpenaren inguruan Lander Kornago sukaldariarekin nondik datoz, zer suposatzen duten eta ze eraldaketa izan duten azken urteetan. Ondoren martxa proiektu ezagutuko dugu. Gaietak, kafea eta komunitatea. Uste dut, beraien osagaietatik guri falta zaigun bakarra dela asteburuetan taldean korri egitera ateratzea peli, baina gaietak eta kafea nahiko bigarren kafearen giroan bizi ditugu. Lasai Goiuri iritsiko dira, oraindik ez da iritsi, gure protagonista. Eta puri-purian tartean hainbat pelikula eta telesaien gomendioak eskainiko dizkigu gure entzulei. Maite dut tarte majo xamarra ere egingo du hemen gure gazteekin, eta alasi garoko ditugu hurrengo bi orduak. Oso ondo, adi hongo era, eta gu bitartean lasai, gaieta jataz arduratuko garela. Eskerrik asko Iñigo eta Goiuri. Eskerrik asko zuri. Eta guia, goaz hasi dugu astea, bihar gehiago, ondo izan, aio! Naiz irratia.